Miarritze Azparneren aurka, saskibaloia dugu aipagai biztan da, eta partida honen aurkezteko nire ondoan dut Mikel Zentemaki. Gabon, Mikel. Gabon, Patxi. Kontsultante neutro eta objektibo bat ukanen dut lankide gisa ratxuntan, zeren zu Donapaleun ari zira saskibaloian aspalditik. Epatzen aldi guzu piskat zure ibilbidea? Bai, jamezarani aspalditik Donapaleun ari niz, ez gaiteko betinanik, eta bi urte izan ezik non joan izan Skaneko Biarnes ekipa batera, Navarre Gruxe eta Odok zarteko ekipa baten jokatzera bi urtez, lexaz betidanik Donapaleun. Horretarazten dugu EG3 mailan girela gauntan, regional 3 mailan, erazakita berriko 3 maila, F multzoa da, eta Miarritze Azparne, berri bat dela aipatu dugu, baina hori baino gehiago izanen da gaurkoa, zeren Miarritze multzoko lehena da, beraz, bere lehen tokia defenditu nahiko du, eta horrez gain, mendeku usain bat bezala izanen da airean gauntan, zeren joaiteko partidan, abenduaren dian, Azparnarek erreski gaina hartu zieten Miarriztarrei, kasik, ogoi punduz, irabazi baituten, 74 eta 55. Beraz, hasiko gira pixkat partida zehazkiago aztertzen, lehenik erraiten alduguna da, bitaldek joko nahiko fisiko bat dutela Mikel. Bai, beroketan ikusi dugunez, gora joiten dira, haundia dira, fisikoa dira, beraz, uste dut, horren aldetik bi ekipak neutralazituko dira, beraz, barko dituztela beste jokabide batzu atseman batari edo besteari gainatzeko, baina seur dena, bialdetaik badira binutretik urbil diren pibota edo ala pibotak, egalekok ere gora joiten dira, hor beroketan ikusten duen izala dankatzen dute ekipa burtsan bizpailu dukolarik, izango da fiskoa erakusteko partida. Bai, badira jokalari polit batzuk, bada izaria ere, ikusten dugu badirela jokalari batzuk 2 metro depasatzen dituztenak, eta desafio politak ikusiko ditugu ere, antolatzaileen arteko desafioak, Azparnen badakigu Julen Griñotx Zarreta antolatzailea hor dugula, eta parean ere badira base politak duten. Bai, hor ikusten dugunez, adibidez, izango da zaintzeko jokalari bat, Luka Iar dena, zaintzeko jokalari bat, hori ezen aspaldi hor dena, baina aritu dena Biernoan Oloroneko ekipan, nazionaliru mailan, beraz gaztea da, baina kapiteina da, taldean, dukan nahi du erantzukuzena eta eksplosabiliak hartzeko jokalaria dela, hori zentzekoa, eta badute ere eksperientzia handiko jokalari bat, Jeremy Garrido, urketan aditu dena, prenazional edo urribi mailan, eskualdeko maila horietan aditu dena, eta adin hortan, maila hortan oraindik aditzeko, ez da inurun horakoa badakit zergatik gorden eta badakit zergatik etorrezi duten. Bai, Azparne aldetik, ipatu dut Julen Griñotx Zarreta antolatzailea, ipatzen aldugu ere Damien Barbier pivotea, 2 metro eta pasatzen dituenak, eta jokalari bat aipatu nahiko duke ere, da Valentin Ano, aurten arribatu dena Azparnera, Tarbes eskualdetik, eta joaiteko partidan Miarritzeren kontra 28 puntu markatu zituen jokalari horrek, beraz zaintzeko izanen da ere, Bai, Valentin bizki gora abian den eta bizkorra den jokalari bat, hola, gure einetik ez du ikusten handia dena ere bai, eta lehen urratz bizkorra duena, eta ez nahu bat esunatzen jogoi puntu baino gehiago eski maiten dutuen jokalari bat. Eta Miarritze aldetik, aipatu duzu Luka Alar, kapitaina, 11 zenbakia duena. Aipatzen aldugu ere Jun Jeano, izanen dira 2 antolatzaileak, 2 baseak, baloia asko eskutan dela ikusten alko dute ikusentzuleak. Eta pare horrek, Luka Alar eta Jun Jeano, joaiteko partidan Azparnen, 30 puntu markatu zuten bien artean. Beraz, bikote hori zaintzekoa izanen da. Erraiten alduguna ere da, hemen duela hilabete bat, hemen Falkiroldegian Boris Dio ikusi dutera. Boris Dio hortzen. NBA-ko txapelduna San Antonio Spursekin. Erretretan sartu zena duela 4-5 urte, eta berriz azketa hasi du Bizkarrozeko taldearekin, beraz agerraldi txiki bat egin du. Agerraldi txiki bat egin du, eta azpirmatzeko dena ere, Azparneko eta Miarritzeko jokali batzuk aukera ukantela eta xantza nolabait bere aukaritzeko partida hortan kiroldegian. Hori da, selekzio horren parte ziren Azparneko jokalari batzuk eta Miarritzekoak. Partida hasteak da, utziko zaitut Azparneko bostekoa aurkezten, Mikel? Bai, beraz hor ikusten ditugu azpian jokatuko dituztenak izango dira Damien Barbier eta Nacho, gehiago Damien pibota postuan izta maite duan batzutan urruntzea eta urrunetik tiratzea, ala pibotan Nacho,
antolatze gisa behaz julen, eta behaz egaletan Valentin eta Olivier, beti ordena bere adine ederarekin, baina bostekoan ere bai behaz, berak ere erakusten duena parean Jeremy Berrido bezala, baina oskot gehiago ere, berak 24 urte dituleko, iraupen edera kirolakan. Bai, 24 urte, hori da. Eta miarritza aldetik ikusten dugu seigarren zenbakiarekin Jules Veiret ofizenen dela, amaikarekin ere aipatzen ginuena Luka Alar, bederatziarekin Jeremy Garrido, bostarekin Yun Jeano, eta amajarekin Joan Rey, bostekoak aurkeztu ditugu, ipajaldeko derbia ukanen dugu ikusgai gauntan, baina derbi berezi bat, miarritze bere multzoko lehen postuari lotu nahi zatzaio, baina azpandarrek badakite balentria bat lortzen aldutela kanpoan, kostaldea Bahrealaren kontra, ikusiko nor aterako den garaile, eta lehen baloia azpandarrentzat, Mikel. Bai. Eta lehen txaskiratzea. Damienentzat. Biko erretxa, ipatu dugu Damien, 2 metro pasa, beraz, altura horrekin eta izra horrekin ikasi behar du saskiazpian egoiten eta badeki hori egiten, hor ditu kanen pundu erretxenak. Eta erantzuna, behatziak Jeremy Garridok erantzuten dio segidan, saskiazpian ere, ikusi dugu Azparnek zona defentsa hautatu duela, berantagoa aipatzen alko dugu, eta hor, pase polita, aipatu dugu Valentin, aipatu dugu Damien, ikote hori... Lan guzia egin du Valentenek, kasi guzia, eta azken momentuan pasa egin dio Damien, saski erretxekotintzat. Eta lehen irukoa, miarritzeren zat, ikusiko dugu hori ere, iruko asko eroriko direla, bi taldeak askitrebeak dira, urjunetik. Eta baloia, Valentin Anoren eskuetan, Olivier Gronden, 24 urtekoa, baloiarekin, baina ikusten dugu fisikoki beti hor dela, hankak beti hor direla, eta bikoak beti sartzen direla. Abia dirua azkarrekin asile partida hori, kontuko saski guztiak eskertu dira, eza utxe egiteik izan. Egia, ez da zakarrik izan, egin duzu bezala, saski guztiak bajura erortzen dira. Joan Regen bigarren hola segituko dela guzian. Beraz ikusten dugu, aipatzen ginoen, Azparnek zonako defentsa hautatu zuela, eta miarritzek defentsa individuala. Nola esplikatzen duzu desberdintasuna, Mikel? Bien arteko desberdintasuna? Zonaldean defendatzea janonko luke beharroa beldur dutela urkuneko jorkitentzat, eta behaz tiro horiek mugatzeko eta kipitzeko defentsa zonaldekoa egiten dutela, eta miarritzen aldetik defentsa individuala, gehienetan maila horietan ikusten den defentsarik egukiena edo jango nuke egetxena egiteko, bakutsa bere jokari hartzen du eta horren ondutik haste. Hori da. Eta lehen irukoa Olivier Gronden entzat, huts bat, petio bat? Bai, partideko lehen huts egitea. Hori da. Eta horrein egitea. Agian falta txiki bat antzia izan da, ez dakit? Txiki bat, ala eskatzen zuen. Erortzea nahiko gogoja izan da, eta Damien entzat bidea ireki da, baina huts egiten du. Huts egiten du, alta bost ziren lau jokalarien kontra, Jeremy etzen berriz etorri. Nahiko argi-argia, 2 metroko jokalari bat entzat, hain urbil, ikusten dugu errepikapena, pase finta, eta bide ireki zaio, baina huts egin du, saskiratzea. Azparnek sistema, eta Olivierek tiro, irekia zen. Sistema eman zuten, bloken bidez, tiroa irekia izateko, baina zaio saktu. Ez den falta. Eta aipatzen ginuen, bi taldeak nahiko fisikoak zirela, ikusten dugu ukaldiak badire da, jadanik fisikoa senditzen dela, nahiko gogoja dela, partida hasiera hori. Miarritziko jokalekek dute dutatzen, haien zelai partean ere, segina hartzen dituzte azpandarrak eta dituzte aire hartzen dutzen. Baloia behiz kanpora azpandarrentzat, Valentin Anok kanpotik, eta iruko saiakera, baina kanpora. Behiz, kanpora. Eta salu bestaldera miarritze, eta ezkerraz, dugu kontraerasoa miarritzen entzat biziki fite joan dela. Azparnek ez du domolarik ukan defentsa antatzeko. Eta defentsa hona orain. Preso asko. Ikusten dugu berriz askiratze hori, salu joan dira bestaldera. Eta gibilean, txikidan, presoa defentsan, antolatzelak ez dizan bere joka plantanean. Beraz bai, ez dugu aipatu joiteko partidaren emaitza, Azparne erreski gailen duzitzaion miarriztarrei 74 eta 45,
nahiko argi-argia da, ez, eta Miarritzek geroztik kasik ez du partidarik galdu, partida bat bakarrik galdu du urtahilan, baina galdu zuen azken partida izan zen Azparnen, abenduaren 2an, eta 20 puntuz kasik, 19 puntuz izan zen, eta gertatu zena, izan zen, Miarriztarrek defentsa nahiko gogorra zutela partida astapenetik, baina bakarrik laurden bat iraunzuela, gero fisikoki ez ziren gehiago partidan izan, eta Azparnarrek aintzina hartu izan zuten. Fisiko dugu gauntan zer nola gertatuko den. Montukotz egimo haien aldetik dute, saskiratzek ere bai, sartzen dira, ea Azparnen bezala irauten duen, ikusiko dugu. Ikusi dugu Ion Joanoren biko polita hor, bazterretik, solako majaren ondotik. Eta Azparnek baloia orain erasoan, Valentin Lanok, saiak era irutik, eta ez da sartzen. Saskiratze asko ikusi ditugu hor, partida hasieratik. Amairu sei, edanik maitza polita da lehen kartana erdi batentzat. Bai. 4 minutu behizik pasa dira, ez arratx. Hor, berriz falta ikusiko dugu. Eta ikusi dugu, Valentinen esku ezkerrak bere gorputza onkitu duela. Etzen animaliko falta, baina epaileak ere txitsukak nahi. Epaileak ere, eta hor, antzi dute, jokalari bat antzi dute. Defentsan azpian. Aiz gerratzen dena, saski azpian delarik berriz baloina jokoan ezartzen. Denak hartzen dituzu, salbu pasa egiten duena. Azten dugu hori berriz heldu dela jokora pasa egin duzu. Antzinen Luka Alar, pasa egin zuena. Eta jaurtik eta libreak Luka Alar entzat, lehena bakura. Beraz bai, Nikel esplikatzen aldi guzu, faltak badirelarik, saskibaloean, usu edo batzuetan, jaurtik eta libreak badira segidan hori da? Bai, araudiek dioenez, aliziarik saskiratze bat entzatzen, eta falta orduan ukeiten duzu, jaurtik eta libreak ukeiten duzu. Beraz, zon aldean bazira bi ukeiten duzu, 3 puntotako marratik batzira, 3 ukeiten duzu. Eta saiatuko gira entrenatzaileak entzuten, Azparneko entrenatzailea entzuten dugu. Pierre là, Yulen, Oyan, Olive. Ok les gars. Ouais, mais après tu le mets parallèle, on verra, on va voir. Ok. Et les gars, qu'est-ce qu'on a dit au vestiaire? Ok? Rigueur. On va jusqu'au bout, maîtriser du ballon. Là on fait une passe de passe, recherche de shoot. On met pas les gars. Intelligence, on revient sur les schémas. Ok, patience. Hala, burumuina erabili behar dela aipatzen du Azparneko entrenatzaileak. Azparnek intentsuan hitz zaki duela partidu astapenetik, baina burumuina ere erabili behar da. Les ailiers, vous descendez pas en bas. Joko liberadileko utzi dute, ez dute lortzen, behaz, irizpide gehiago kontan hartuz, disiplina, zorroztasuna eta berriz etorri trebaketetan sistemak lantzen dira, horren gana piskatxe gurtatzeko, binarriak gurtatzeko. Defentsa sustuta ipatu du, ez, eta Azparnek edanik 15 puntu bildu ditu lau minuta pasa dira bakarrik, anitz da. Eta jaranik behatzi puntu baituzte aintzina, bizkifete joan da. Beraz, Azparneko entrenatzailea ez dugu aipatu, Michel Bacher deitzen da. Bera ere berria da, arribatu berria da aurten. Baionatik heldu zauku, eta bere lehen sasoina du, bere lehen sasoina Azparneko bankuan. Helburutzat zuen igotzea, Azparne laugarren postuan da mementukotz ez du beteko, edo zaila zaio bederen betetzea, baina egiten aldugu lehen sasoinaiko egiusitua dela. Bai. Lehen lautokietan bukatzea lehen sasoi bat entzat ezabate gaizki. Jaranik Azparnek ekipa poita zuen eta lehen postu horietatik urbiltzen. Baina uste dut laugarren bukatzen lortzen dute lehen aldia izango dela Azparnek maila horretan bukatzen dute. Eta hiruko saiakera Luka Alajen eskutik, baina kanpora. Kanpora. Errebotea Oliver entzat, antolatzea eskatu segiran. Azparneko antolatzaileak zaitasunetan dira, Miarritzaren defentsa gora da, intentsiboa da. Hori da. Zelai osoan emaiten dute presioa. Bai, ikusi dugu Julen Vriño txestarreta jadanik balon bat edo bi galdu ditu dela. Eta sistema berria, Azparnarentzat, hiruko saiakera Oian Sagarzazuk, eta orain bai, bakura! Oian Sagarzazuk, hirutik urrundik, lehen saskiratzea. Oian endaiera. Iruko entzatzeguna dela, behaz. Ez nago egiten sistematu gaitera beretzat.
Azparne beharko da saiatu, miahitzeren intentsitate mailara igotzea, eta hor ikusten dugu berriz errepikapena. Oian Sagarzazuk, hirukoa, urrundik. Jokalari batzuentzat iduridu saskia guretzat baino zabalagoa dela. Zabalagoa dela, hori bai. Eta miahitzek, baloia kanpora. Eta ez, ez da sartu, bikoa kanpora. Ongi itzulikasi zuten baloia, jokalari guztiek pixkat esku hartan ukanez, baina azkenean ez da sartu. Baloia azpira, Damien Barbirentzat, Azparneko pivoteak saiatzen du, eta bai, bikoa sartu da, eta gainera, falta lortu du, eta hor, jaurtik eta libre bat ukaren du. Esplikatzen aldi guzuz nako, Mikel? Bai, defentsalariak Jules Segarren zenbakia duen miarritzarak, falta egin dio jaurtitera saiatzen da izelarik, eta saskiratzea sartu da, nahiz eta falta ukan, olakoetan saskia bai estatzen da, eta gibiletik bi jaurtitzik gaukan ordez bakra bat duzu. Hori da, hortako deitzen da, bigei bat. Bigei bat. Saskiratzea bikoa onartua izan da, eta jaurtik eta libre bat erreparazio gisa. Hori da. Eta bargura. Lau pundura urbiltzen dira. 15-12, Azparnek pixkat buru altsatzen du. 3 pundura urbiltzen. Eta intentsitatea igo da ere, Azparnaren eskutik. Baina Lukalajek bide bat atseman du. Pasatu du zango bat alde batean, beste eskoldean. Eta gibilean txigiran defentsazkarra. Gau, Jan Sagarzazu, bigarren saiakera ez. Baloia azpira, Pierre Fouquerentzat, eta berriz kanpora, antolatzailarentzat. Denbora joaten ari zaie Azparnakei. Eta falta ofentsiboa. Erasoan falta izan da. Zer gertatzen da hor? Zer da hori falta ofentsiboa? Azparneko pibota Damien urbildu da antolatzailen gana libratzera. Beraz, bloke bat pausatuz Julenen defentsalariari. Baina blokoa hartzekotan oinarriak ez zituen lurrean mugitu da, eta beraz falta. Eta gibilean txegiran hirukoa. Jeremy Garridok hirukoa, eta bere taldeari berriz 8 puntu aitzina eskaintzen dizkio. Ez da deus, 8 puntu aitzina izaitea lehen kartanean, lehen laurdenean. Olivier Grondenek baloia, biko saiakera, eta barrura. Hori bere zitasuna da. 24 urte ditu, baina badu 24 urte hori egiten duela. Pisiko dugu errepikapena, hop. Dribla sartzen da, driblarekin, eta biko erresa jaurtik eta libreen majaren einean. Jauzit libre batekin egirmo hartzeko, hori da. Eta barrura. Eta Pierre Fouquet libratzen da, baloia eskura Olivier Grondenek berriz. Berrekintza ez, orain kanpotik, eta berriz barrura, ze partida hasiera Olivier Grondenen eskutik. Hirukoa, ostion aintzineko bikoa. Bai, azken bosundoak berak jarri ditu. Eta baloia kasik ebatxi dio, miarriztarrei. Hirukoa miarritzen eskutik, eta errantzuna agapostua segidan. Segidan, Joan Hei, hor izan da, erantzuna emateko. Errusitzea hainitz bi ekipentzat montukot, partida hortan. Ari dira hor gertatzen lehen aldaketak. Bai alde batetik eta bestetik, ea egilmoa pixkat apeltzen den da ala mantentzen den. Zaitasuna badu Azparnek, defentsa hori gainditzeko. Eta gainera epaileak ez dute hainitz istukatzen, beraz pausa nahiko gutxi badira, beraz garrantzitsua izanen da, bankuaren garrantzia hori izanen da partida demora. Bai. Beraz ikusi dugu Azparne aldetik 13 duen jokalaria sartu dela, Julien Nondaitz behar. Ikusi duzue Oian Sagarzazuk hiruko bat sartzen, bera ere beste aditu bat dugu ariketa hortan. Eta orain berak du pasea egin Oian entzat, hirukoa ez dute atseman. Polek, jokitea, tabagura. Hirukoa eta... Faltarekin, ostia daipatzen ginen. Ez da hirukoa izan, bikoa baizik. Bikoa bakatu. Biko urjuna, eta saskiratzea lortu du, eta... Eta falta jaso eta beraz, saskia onartua eta jortik eta. Dugu errepikapena hor. Saskiratzea eta falta gibela. Eta jortik eta librea barnera. 26 jadanik lehen laurdenean, egiten dugu
talde bat 15-20 pundura urbiltzen delarik, jadanik nahiko pundu aski sartu dituela laurden batean, hor, 26-20etan gira jadanik. Eta defentsa polita, oian Sagarzazuren eskutik. Ai, eta baloiak asike batxi diete azpandajek. Miagiztajei, baina baloia itzulia izanen zaie. Urdinei. Eta Luc Kalejero sartzen da azpandajen zat, Damien Barbie ateratzen da. Allez, défense, ouvert, allez! 2 metroko jokalari bat, beste 2 metroko jokalari bat. Ordez sartzen da. Eta baloia miagiztajaren zat. Eta baloia azpandaje itzulia izanen zaio. Ikutua izan da. Denek zelai gainean, kantsa gainean ustuztela miagitzen zatzen zela baloi hori, baina epaileek azpandaje itzuliko diete. Eta azpandajek xantza bat ukaren dute 3 pundura edo 4 pundura urbiltzeko. Hiroko bat ezagit posizio batera urbilduko dira. Bai. Ez ditzateke gaizki azpandajentzat. Antolatzaileak, baloia, Paul Zanetek, Oian Sagartzazu, pegalean, atxemanen du Pierre Fouquet, Saskiaren parean, Lukek iruko saiakera, baina ez kanpora. Eta miagitze, Zalu kontraerasoan, usten dugu, Luka Alar, eskuinaz, eta Saskia... Gutxi faltazten txesiko. Lortu du. Kontraerasoan miagitzek alede min gehiago egiten du, azparne baino, ikusten dugu, Zalu joiten direla, Fite joiten direla beste eskualdera. Momentukotz, partida luze da, momentukotz, idutzen zaiten nire bai, berritzeko jokalariak, bizkorrago proiektatzen dira erasora. Ikusi da, jokalariaren aurpegian kostatu zaiola sinestea Saski hori etzera sartu. Eta Luka Alar. Lehen jokitea utxe egin du eta bigarrena bajura. Eta segidan presioa, miagiztarek. Kolzanetek baloia igotzea saiatzen du. Pasea Julien Ondaiz behi. Hala, eta orain azpandarrek antolatzen ahalko dute haien jokoa. Pase komplikatua. Zaila zen. Dikek saiatu du Jan Sagartzazu atxemaitea, baina pase zaila zen, kamizun bezala. Eta azparne berriz bere zonako defentsarekin. Eta falta argia. Errestasunak ditu muntukot, Luka Errek Bernera sartzeko. Bai. Guk agian xilo tipi-tipiak edo sendra batzuk ikusten ditugu eta berak autopistak ikusten ditu. Bere bideak atxemaiten ditu. Eta faltak biltzen ditu eta jortik eta libreak biltzen ditu, beraz. Bere taldeari berriz 8 puntuko abantaila eskaintzen dio. Eta bigarrena ere bajura, Luka Alarek, beraz, miagitzek, 9 puntuko aintzina badu, azparnek Fite etxi behar du, aintzina hori, zeren bestenaz, lehen laurdinan olako berantaukaitea komplikatua izaiten alda jentzat partida. Pundu bat lantzikoa bali madu azparnek hori da. Ogoi pundu jartzea, ez da batek gaizki, baina ogoita hartzea ez da inongi. Eta irukoa. Uste dut Polek entzun zaituela, eta irukoa lortu du segidan. Bikoa berriz ere. Ber posiziotik. Nik irukoak uste ditut, baina. Pixiko dugu errepikapena. Espazioa egin du, eta bikoa lortu du. Eta azparne kontraerasoan, Pierre Fouquek saiakera, baina falta argia. Eta berak ere jaurtik eta libreak ukaren ditu. Hori nion, moztua izan entzin jokoaren aldetik. Azparne segitu behar du erasoan den bezala, ez da gaizki, baina defentsan behar du indar gehiago eta zortasun gehiago, zenta negitzeko ogoita marpundu zertzea lehen denboraldian, hain izan. Ezin duzu partidatu irabazien beste pundu hartuz. Hor joitarazten dugu, miagitze azparnera jintzelarik abenduan. Miagitzek bakarrik 55 puntu sartu zituen partida guzian. Hor, 50 sartu dituzte, lehen laurden garria da. Joaneko partidako punduak erdiak baino gehiago sartu ditu da. Laurden batez. Bon, azparneko 24, miagitzak 29, 22 segunda falta dira, lehen laurdena bukatzeko. Eta falta, bai, Oianek eskua atxikidio Jeremy Garridori. Eta nolaz bi taldeek bost falta egintu zen, falta bakotx orai joktiketak izango dira. Hori da.
talde bakoitzak 5 falta kolektibo bildu ditu, beraz orain falta bakoitzean jortik eta libreak. Eta lehena, bajura, Jeremy Garridorentzat. 37 urte, berak ere. Ez da gazte-gaztea, Jeremy Garrido hori. Ez. Beraz, miagitzeko jokalaria, ekan dugun bezala hasieran urtetat duantzena, eta ezagutu dituena errebi maila, joaiter diren maila hori, eta uste dut ere pre-nazional maila. Bai. Eta ondotik joan da landesitara, eta orai itzuli da bere etorrizko taldea. Eta azken prozesioa ikusi dugu azparneretzan zela, baina saskiratze saiakera ez dute lortu. Falta bat, galde egiten dute erritzikoek, epaile batek txisturretu duena, baina besteak ez. Jeremy Garridok eskatzen du, ezagutzen dugu Jeremy Garridok badakiela epailean gainean presio pixkaten egiten behar delarik. Epaileak ari dira ez da baidan, ikusiko dugu haien erabakia zein izanen den. Bai, eta falta. Eta behaz, bideokitik zai izango ditu, oraindik. Falta Luc Kalejero azparneko egal pivotearen eskutik. Bai, behaz, miagitzeko jokari batek joango ditu, nahiz eta demoraldia bukatu, azken bideokitik da. Bai, lehen laurdena bukatua da, publikoak edo ikusentzulek untsa ulertzeko. Lehen laurdena bukatua da, jokalari batzuk daranik banku gainera itzuli dira, baina bi jortik eta libre izanen dira miagitzen zatz, eta zenta, txistukatzea edo falta izan da justu lehen laurdena bukatu dira. Segundu batzu haintzin, eta beraz, ezin dira horren ondotik pasa, beraz, jortik izan dira. Ikusten dugu errepikapenak, lehen laurdenean miagiztarrak biziki fite joan dira kontra erasora, markatu ikuste pundu erretz batzuk, sobera erretzak. Bai, eta iruko jortikak ere atxeman dituzte transizioan, zenta bizkortasunaz jokatzen dute, eta beraz atxemaiten dituzte jokalari irekiak. Ikusten dugu Luka Alak bere artean, pasean, miagiztarren irukoa. Bon, jortik eta libreak, Luka Alajentzat. Lehena, bajura. Eta bigarrena, miagitzeri 8 puntuko abantaila eskaintzeko. Bai. Bajura ere. Eta egina. Eta epailek erabakizuten segundu erdi bateko denbora gehitzea laurtena bukatzeko, baina azpandarrek ez dute profitatu. Formaren zatzen. Falta bat txistukatzen duzularik, nahi du gibilean beti denbora geritzen da, eta behaz, Segundu erdi bat aldiuntan. Zertan aldugu lehen laurden horretaz, Mikel, 32-24, ze maitza, lehen laurden batentzat. Maitzan altik bizki ofentsiboa izan dela, bi taldeek lortu dituzte haien saskiratze gehienak. Miagiztarrek atxemaiten dut presioenitz maiten dutela, eta muntukot egitmo horretan atxikitzen dutela defentsan, zetasunak sortzen dizkiete azpandarri horretan. Baina, azparne ubildu da bizpailu aldiz, 2 pundura, alak edituzte berriz ubiltzeko. Egan dutan bezala berdute defentsan zortasun edo disiplina gehiago kintzartu eta lortuko dute berriz berreinara ubiltzen. Bai, ikusentzule batzuek saskibaloia deskubritzen balin baduzue, hor gauntan profitatzen alko duzue, saskiratzean izan dira. Eta hor entzuten dugu azparneko entrenatzea. Ils en ont 8, on sait ce qu'on a à faire. C'est pareil, on fait l'écran là, il revient. Ensuite on vient ici, s'il garde la balle. Si la balle elle est là, on redemande intérieur. Sinon je viens là, je redemande là pour le jeu direct sur un pseudo-écran. Ok les gars? Hala, baloia aspirat emaitea eskatzen du azpaneko entrenatzaileak, eta jokalariek espazio gehiago lortzea, zen azkenean beti presiopean dira azpandarrak. Hori da. Quand vous allez corner sur le début. Eta miagitzen eskutik Luka Alajek du hitza hartzen, entrenatzailea isik dago. Eta kapitainak du hitza hartzen. Kapitainak eta Jeremik, behaz, esperientzia duten bideokalari, nahiz eta bat beste baino askoz bertzago izan, baina dugu bezala maila gorenean aritu dena, talde horretan. Behaz, horrek hitz egiten dute, eta muntukotz entrenatzaileak hitza utzi dira. Eta azparneko entrenatzaileak, lehen demora geldialdean ertantuena, berriz trebaketetan lantzen dira eskema horretan durbiltzea, segurtatzea, egitea dakitena, eta besti jokotik gutiago. Bai, zen azkenean sistemetan azparnek lortu ditu pundu batzuk, baina pundu batzuk bai, baina 32 pundurekin batailatzeko ezin da, behar dira pundu banitz, behar dira pundu gehiago sartu, beste bide batzuk atxeman behar dira. Bai, eta nolabait ere defentsa.
Eta bigarren laurdena hasteak dugu. Kantsa gainera berriz Julen Vriño etxezaketa antolatzailea. Eta presioa, segidan emaiten du, Luka Alagi. Eta lehen baloia bigarren laurden ontan, miagiztak entzat. Azpandarrak beti zonaldean defentsa bai. Lehen iruko saiakera kanpora, Luka Alagen eskutik, eta falta segidan miagiztak entzat. Jobotean falta. Hori uste duzu, zaintzeko puntu bat zaiten aldela miagiztak entzat, falta kupurua? Bai, horrek egiten aldu bizki egeski horre ertea txikzunten egitmo hori apaltzeak joiten aldela, zenta denek dakigun ezela falta asko egiten dituen ekipatek izin du presio azkarra txiki defentsan. Beraz, berba giltza hortan da ere, azpat darentzat falten txika joitea. Falten txika joiteko provokatu behar da eta sartu behar da. Eta hori egiten du Julenek segidan, baloia bazterrerat emaiten du Pierre Fouqueri, baina Pierre Fouquek bikoa kanpora. Luka Alagek berriz baloia azkarki beste eskualdera eta falta, berriz ere, falta bat lortzen du, hori izanen da, hori ikusi dugu 10 minutuz lehen laurdenean, eta bigarren laurdena hasi bezain zute, berriz ikusten dugu. Ikusiko dugu, miagitzek erritmo hori mantentzea lortzen duenez, zen egia ezan nahiko zaharrak dira, ez da irain bat hori egeitea, ikusten dugu, badera jokalari bat 37 urtekoa, Jeremy Garrido, Joan Reiek 35, Olivier Bakek 36, bon, ez dira, gazte-gazteak, Azparneko taldeari konparatuz justuz? Azparnari konparatuz, esperientzia eta adina berritzarek dute, baina ari dira ikusten ez dura baitizpada horrik egiten azkartasuna edo bizkortasuna, beraz, bon, iraupenak berbera kutsiko du alderantzizkoa, kutsiko dugu. Eta Luka Alagek berriz ere bere bi jaurtiketa libreak bartu da, erran genizuen, partida zaintzeko azera jokalari hori. Bai, janik sortzi jaurtitek gaukan ditu, eta guti, uste dut denak bat izan ez zilbarrena mandituela, behaz. Eta baloia, azpandarrentzat, Pierre Fouquek eta Julen Vriño etxezaketak orain egalean, bajura, entrenatziela kaskatu zion bezala, eta kontaktua, bi jokalarien artean, Damien Barbier eta Jeremy Garridoen artean. Bai. Zer erabakiko du epaileak? Damienean falta izango da. Damienek eskatzen du behatziaren Jeremy Garridoen falta. Hor, dakigun bezala esperientzia ondia du Jeremyk. Bai, epaileak ikusi du Damien Barbiek ukondoa gehiagi erabiltzen zuela bere posizioa egiteko. Aldiz, Jeremy gero bere besoak zinturan gerrian eman ditu, Damien Barbieren gerrian eman ditu, beraz, bon, egia da, bi erabakiak onak gerriak zirela. Eta baloia, miagiztak entzat, Frank Amerek baloia, Jeremy Garridok erantzuna. Hala, egebotea segurtatu dute azpandarrek. Saiatzen dira bizkortasun pixkat emaiten, baina miagiztaren defentsa fite berriz inda bere posiziora. Eta saskiratzeak urriak dira, azpandarrentzat, zaila da, bere posizioa atxemaitea saski batzat saiatzeko. Eta berriz ere, beste falta bat. Ula. Eta epaileak antikiroltasun falta bat txistukatu du. Ikusiko dugu zegertatu den errepikapenean. Frank Alagek baloia zutuste nahi egin duen polek, baina... Zangoarekin... Zango alzatu du pixka bat bertzen ez puntuan, bon. Epaileak ikusi du, eta beraz... Eta beraz, antikiroltasun falta bat txistukatu du beraz. Zer da hori antikiroltasun falta bat, Mikel? Antikiroltasun falta bat duzu baloia du jokarekin ezer ikusteko duen zerbait jokatzen zularik, edo egiten demezela ez duzularik jokatzen, eta beraz hor, etzen ez defentsargirik, saskiratzea ez uzteko asmorik ez deus. Egan nolabait kitiorik eginea izan den falta bat izan da, eta beraz kirol kontrakoa izan dela. Uste dugu publikoak ikusi duela ere errepikapena. Eta hor, Frank Amerek jaurtik eta librea. Nola erreiten da euskaraz? Aire librean? Aire librean. Edo itxasuntzia undatu zaio, edo... Egan nahi du, lehen jaurtik eta librean ez duela deus unkitu. Ez saskia ez deus, eta bigarrena... Eta bigarrena entzatu da taularekin, mena taularekin ere ez du sartu. Eta behaz, kirol tasunaren kontrako falta horiek
bi jortiketak meiteaz gain, giberean taldeari ere metante posesioa. Horregatik Miagistarrak gelituko dira erasoan. Horregatik baloia Miagistarrei. Bon, antikiroltasun falta horrek azkenan xantza eman dio Miagitzari puntuak emaita ben Frank Amerrek biak utxegin ditu. Ea hor, lortuko duten aintzina sakontzen. Eta amalauak, Miagitzeko jokalari handienak, Bastien Darrazek, bikoa, 19 urteko jokalaria, gazte-gaztea, berak ere 2 metro baitu edo urbi. 2 metro pasten ditu, 2-0-2. Eta baloia azpandatzen zai. Egebotean, badira, hasi dira batailan, egebotean. Eta Julenek, salbatu du baloi hori. Miagistarrak saietu dira kontra-erasoan emaiten, baina Azpandarrek zaintzen zuten haien defentsa. Eta Azpandarrak saiatu dira ere haien aldetik kontra-erasoan abiatzen, baina falta. Txistukatua izan da Miagitzaren kontra aldiuntan. Eta Nacho Guijaroren sartzea, Pierre Fouqueren ordez. Nacho Guijaro ez dugu aipatu, baina izenak agian erraiten duen bezala. Espainola dugu, Madrilekoa. Eta Azparneko taldean pausatu ditu bere balizak duela 2 urte orain. Eta nahiko eroso senditzen da. Eta mementukotz Azparnen segitzen du. Bai, ez da erretxena, momentu untan sartzea partidoan, baina bako du segidan ekutsi dakiena egiten. Eta taldeare ekartzen noa baita horai arte dukan ez dutena. Egia, zenta Azparnek 12 puntuko desabaintaila badu. Bai. Beraz, sartzen zirelarik momentu hortan nahi duzu taldea zuk bakarrik salbatu, baina kontrarioa egin behar da. Bai, hori da. Eta Azpandarrek oina alboko majan ezarri zuten, beraz, baloia Miagistarrei itzulia izan zaie. Bai. Eta iruko saiakera Luka Alajen eskutik. Eta hau ere ez da sartzen. Zen urgun ez da sartu beharrik Azpandarren zat. Horrek amagozuan 15 puntuko intzina besanaz. Baloia berriz galtzen du Julenek. Baloia berriz galdu du. Gogorra. Saiatu da lujera botatzen baloia berriz harrapatzeko eta epaileak falta bat ikusi du. Bai, gogorra. Hori izan da Usiko dugu, ekintzan errepikapenean zegertatu den. Baloia galdu du, saiatu da berriz borrokatzen errekuperatzeko. Baina falta bat ikusi du epaileak. Eta hor, epaileak saiatzen dira, pixkat kalma egiten, pixkat tentsioa jausarazten. Bai, hori egin du ere berba egitmoa ere apalduko dela. Zeren egia da, bizko hasi dela partida. Bai. Baloia, Miagistarrentzat, Frank Amerrek saskirat ez, du lortu. Eta beste falta bat. Bai, hor ikusten dugu egebotuetan zaitasunak dituela Azparnek. Naizta Damia hori izan bere 2 metroekin, Jeremik hartu dio egebotea eta falta ukan gibelean. Eta bizpailu ere izan zinan entzin, behaz do. Hor, zorrozasun falta da. Bai, kuriosen daik ikustea Luka Alarrek eta Jeremik Garridok estatistiketan ukan duten ekarpena partido hastio untan, zeren egia da kasikoak errek aiek ikusten ditugula. Jarritzen aldetik kuadroak. Izan pasean, egeboteetan, giltza egidute muntukotz. Bai. Eta aldaketak ere, Azparneren aldetik, Julien Ondaitzber berriz bankura joaiten da, eta Olivier Gronden, partida hasieran saskiratze batzuk lortu dituenak, berriz sartzen da, kantsa gainera. Baloia, Damien Barbierentzat. Olivier Grondenek orain. Nacho Guijarok. Eta, lanjerosa zen hori, baloinak kasik galdu du. Denbora apurtzen ari zaie Azpandarrei. Pase polita Julen eskutik. Domaia. Bai. Ganoreiek rebote hartu zuen, baina oina majaren gainean, behaz, baloia berriz Azpandarrek emana izanen zaie. Beste xantza bat Azpandarrentzat. Saski bat lortzea. Eta sistema polita, perdeentzat, barnealdekoentzat, eta Julen Grignon etxezagetak. Jobotea Damienek, Damienek ere berdu erakutsi ondia dela, badakila joboteak hartzen.
Eta partida astapenan bezala, drible bat Olivier Grondenek, eskuinera, bere saltoa egiten du, bere tiro hartzen du. Aldiuntan ez da sartu, baina jautik eta libreak ukan ditu, erreparazio gisa. Lehena kanpora, ogoita mazazpi beti, azparnek 13 puntuko beranta badu. Hasi behar dira orain, saskiratzeak lortzen, zeren bestenaz, berantegi izanen da. Bai. Eta bigarrena kanpora, Olivier Grondenek. Bai alabai, bako lukete beren atxedelnean lortu 10 puntik behera urbiltzen, isat zaila egingo zei. Iun Jeano berriz sartzen da miahitzeren zat, Joan Heiek bere tokia utzi dio kantsa gainean. Eta azpandarrek baloia orain, beti sistema berdinak asik, eta baloia eskapatzen zaie eskutik, eta beste santza bat, zakarrontzira botatzen dute. Bai, Valentenek egin dio pase hona, baina pixka berba azkar egi, eta Oliviek ez du atxeman. Olioa eskuetan. Eskuetan, hori da. Eta hor gertatzen ari dena da azparnek bere zonako defentsarekin, ez nolaz ez duen jokalari bakotsak bere jokalari atxikitzen, gibetik patzen zizkie eta bizkarretik, eta hor gertatzen dira utsuneak eta faltak. Erabaki hona da, zure ustez, zona defentsan egoitea partidaren momentu hortan. Miahitzek intentsitate handia emaiten du, eta jakina da, zona defentsan intentsitatea posibleki pixka tapalagoa dela, zer uste duzu? Pixka tapaltzen aldura, eta nolabait ere kanpoko tiroak irekitzen dituela, eta nolaz gertzen ez dituzten edo ez hainbeste, abantaide bat dela hola defenditzea. Muntukotz badira hainbat arrazoen hola ezan behar, aukera hona dela erakusten dutenak eta kontrakoa ere bai, ikusiko. Eta saskiratze erretxa miagitzeren zat, atxeman dute ziloa. Hala, hori da zona defentsaren alde txaja. Desa bentaila hori da. Jokari bat aztema duzu, fite hor da saskian. Eta bai. Jokalari bizkibizkorra, bigarren apurketa egin dio hor segidan, eta berrik falta ukandola, zenta bestera joan zen bakarrik bukatzeko. Eta epaileak ari dira erabakitzen, antikiroltasun falta, bigarrena, partidako bigarrena. Beraz, esplikatzen aldi guzu, zendarko antikiroltasun falta eman duen, azken defentsalaria zen hori da? Hori zen, oikoan azken defentsalaria zen, eta sustut falta ez bazion egin epaileak kontsidatzen dute bakarrik joango zela bukatzera bere kontraerasoa, eta beraz Oliviek hor esperientzia zolta egin dio kontraerasoa mozteko, eta hori argi gelditu da epailentzat, eta beraz, kiroltasun kontrako falta. Eta beraz, lehen bezala, lehen jaurtik eta librea kanpora, bigarrena aldiuntan bagnera, eta baloia miahiztare itzulia izanen zaie, antikiroltasun falta bat delarik, hori da legea. Zonbat baloik galtzen dituzten azpandarrek ere, hainbeste xantza dira miahiztarentzat. Montuko presioa azkarragoa jartzen baitu miahitzen. Erantzuna hortan da. Berriz ikusten dugu ekintza hor, Olivier Grondenek baloia galdu zuen saskiaren parean eta falta segidan egin. Eta baloia azpandarrentzat, baloia azpira Damien Barbierentzat, garaztajak berriz kanpora botatzen Nacho Gijarrok. Saiakera bajuan, baina ez, Damien Barbiek piko saiakera, baina kanpora. Eta miahitzeko Iun Joano hori beti biziki fonte joetan da beste eskualdera. Baditu hankak. Eta defentsa hona azpandarentzat, Nacho eta Oliviek bien artean hartu dute, eta beraz urratxak egiten bortxatu dute. 4 minutu falta dira erdiko utxartea baino lehen, eta Julenek saiatzen du iruko bat, eta bai, aziuntan bai, azpandarentzat, iruko bat. Barnealdeko taldera 13 puntura urbiltzen zaio miahitzeri. Eta errobotea beti miahiztarentzat. Valenteano, baloiarekin eskuetan, Olivier Grondenek. Iskinetik ez, saiakera ez, finta eta biko zaila. Bazuen defensari bat parean. Eta bazituen talekideak libre, ez ditu ikusi eta jortik hartu du, etzen baita espada
Eta azparneko defentsa hor da ozeano libre bat. badira etorbideak idekitzen direnak, autopistak, eta Lukalajek badakizki esplotatzen, badakizki ustiatzen. Baloia azpandakentzat, hori digondenek, Nacho Gejarok orai, kasik galdu. Kasik galdu du bez, baloia, bai. Eta falta. Ze ikusi dute epaileek. Falta izan da aintzin. Askiratze saiakera aintzin. Esplikazio bat, jokalari Olivier Grondean eta Anastasia Pujad epailaren artean. Anastasia Pujad neska gaztea da, epailea da. Azparnen bazuen lizentzia, Azparnen formatua izan da jokalari gisa, eta orain ez da gehiago Azparnen ari, beste nazio zuen Azparne epaitu alizanen. Eta epaile gisa ari da mailak igotzen. Bai, ari da horketa, baina ari da mailak igotzen epaile gisa, ari da hobetzen zinez. Eta behiz, kasik lapurtu dio. Zoin zailak diren azpandaren posesioak, ez da posesio bat erretxa. Beti, askiratze saiakera guztiak zailak dira. Eta nahiz eta jortik eta initz libreak gutxi gintuen Lunjan horrek presio ikaragerra emaiten du defentsan. Berak baizik deia bihurtu ditu bizpairu. Eta kesatzen ari dira, azpandarrak, Julen Riñotxezagetak bosa altxatzen du, Anastasia Pujad arbitroaren kontra. Ikusi dugu. Kesatu dira, epaileak falta txistukatu dira erik. Falta txistuka garria zen, arazorik gabe. Hori da, zentzokitik epaileak ikusten du Julen esku altxatzen Lunjeano sartzen ari zelarik eta baloia galtzen, behaz, hor, pixkat. Ikusi du errepikapenan, Julenek ezkerreko eskua, baloi gairan ezagidu, bai, baina jokalariak bizkarra maiten zion epaileari, beraz, epailak ez du biziki argi ikusi ekintza, beraz, bon, txistukatzea zaila, beraz, utxartea azpandakentzat, agian entzunen dugu Azparneko entrenatzailea. Azparnek bere bi utxarteak erabili ditu, miarritzek ez du ere ez bat hartu, normala da, entzunen dugu entrenatzailea. Galde egiten du, blokeo guztietan aldatzea. Bai. Beraz, esplikatzen aldi guzu hori, Mikel, zer da? Bai, behaz, ekipa bat erasoan delarik, baloia joan jokalaria do izan edozein beste jokalaria libratzeko blokeoak erabiltzen dira talekinen artean, eta hor bi aukera ditu defentsalariak edo blokeoa egon eta blokeoa posatu duena hartu eta utzi bere benerzko jokalaria joiten, ala beti kosta segitu, eta hor trebatzeleak galdegin die hortan beti aldatzea. Eta bai, zenta Azparneko defentsan baziren autopistak egiten nuen bezala, baziren zilo handiak, eta agian, teknika txiki horrekin, zilo horiek espero dute berriz etxiko direla. Bai. Ikusi dugu Azpandarrek botza altxatu zutela pixkat epailean kontra, hor, utxarteak ere horrentzat balio du, pixkat tentsioa jausaraztea. Eta jaurtik eta librea, Jun Jeanorentzat, miarritzaren alde, hau ere kanpora. Berri guztien duelaz, eta berak edukan ditu praksa bat, muntukot. Eta bigarrena labur, errebotea Damien Barbierentzat. Azpandarrak fite kontra erasoan, Nacho Gijarorekin. Eta Julen Riñotxezagetaren iruko saiakera, eta hau ere Bajnera. Azparnek 30, miarritzek 22. Eta Frankamoren saiakera kanpora. Ari dira urbiltzen Azpandarrak, boino 12 puntu badira, ez da deus. Baina ari dira urbiltzen. Emeki, Valenteanok baloia eskutan, saiakera. Badua lori Valentenek, bere jokalaria pasatzeko erreski. Individualki oso trebea den jokalaria. Hor, itzuli erdi batekin atsemandu bere tokia, baina saskiratze hori lortzen altzuen ere. Lortzen altzuen. Etzen batek gaizki gura erte egintzuena, baina egia gutxi gelitzen zitzaion bukatzeko ongi eta saskiratzea lortzeko, baina gutxi egin. Eta hor segurtatzeko beharra, bai. Taularekin jaurtik eta librea, ez da uso ikusten? Ez, hor punduak segurtatu behar dituzte, behaz zergatik ez. Importantuena da sartzea, eta taularekin
taularekin lehena bajura, bestea utxe egin du. Aipatzen zinuen, Mikel, garrantzitsua zela azpandarrentzat tarte hori betetzea, 10 punturekin gehienik erdiko utxunera joaitea, eta hor, 10 puntutan dira, beraz kasik hortan dira. Bai, buruentzat ongiltzeke, 10 atletik zeitea, beti jeskiago ikusten da. Alboko jaurtik eta miagiztarrentzat, Azpandarrek defentsa aldatu dute. Bai, individuala, defentsa individuala bi aldetatik orain. Agian presio gehiago ikusiko da orain. Damien Barbier defentsan baloia miagiztarrentzat, pasa zaila, eta defentsa polita, Nacho etorri da berzalarik Damien laguntzera, eta horrek egindu behaz, Joan Jaiek pasetxarra egindola eta kanpora bidai dola. Eta geri da, defentsa aldatzean, individuala, intentsitatea, igotzen. Gehiago. Eta hor segidan, miagitzeko jokalariak, behaz bere jokalari azkarrena, zela gainera, Luka Iar, logikoa denaz, eta defentsa individualan behar gazuen miagitzek. Bere berrokango dute. Balanteanok, baloia eskutan. Bere tiroa egitea lortu. Xantza. Ostiongo jaurtik eta librea taularekin lortu du. Uste dut, usaia hartu duela edo maitatu du. Eta irukoa taularekin ere. Ikusten dugu errepikapena. Irukoa, bum. Ez dugu errango nahitara egin duenek, baina importaduna da sartu dela. Hori da. Eta miagitzek. Errebotea lortu du, beraz. Bigarren saiakera bat ukanen du. Minuta bat eta 20 segunda falta dira laurdena bukatzeko. Bai. Intentsitatea igo da, eta bortxaz, faltak ere, bada, posibilitate hori, falta gehiago txistukatzea azpandarren kontra. Bai, falta ados, baina, tipia izan da berriz ere, txastu pixkat hor, azpandarren zar, baina ere. Paul Zanet, antolatzaile gaztea, berriz sartzen da azpandarren zat, gazte hutsa da, bera ere, zumatute ditu 18 bat, 18 urte hori da. Bai, ustean txartu da, buru belarri, bere lehen eskilortu ditu, prisurik gabe aritu da, hola segitu behar du. Bai. Jortik eta librea, Olivier Bakeren zat, 36 urteko egal pivotaren zat, labur, lehen saiakera. Eta bigarrena, Bagnera, azpandarrek baloia orain, 24 eta 43, miagitzek. Behatzi puntuko aintzina badu, eta minuta bat falta da, eta ze pasea. Ze pasea. Bai. Posesio bat eskainean miagiztarrei, Damien Barbieren paseo horrekin. Julen Grignotxtar eta Luka Lajen kontra defentsan. Publikoa ere iratzartzen ari da. Bigarren bat den hemen bukaeraren zat. Eta bai, azpandarrek intentsitatea igo dute. Miagizarren zat tiroak zailago egiten dira. Eta posesioa, azpandarren zat. Julen Grignotxtarretak iruko saiakera, baina... Eta berriz. Baloian zidu bidean. Jun Jeanok. Berrik zenta berrize bizkor abiatu azen. Bai. 23 segunda azken posesioa azpandarren zat. Azkenaren ez ikusiko dugu. Kontaktu asko. Taski azpian kontaktu asko. Baloian miagiztarrek ebatzi dute. Eta saskiratze erretxa Joan Jaientzat. 35 urtetan erakutsi du. Baduela oino bizkorrioteko... Bai. Eta hau bai azken posesioa izanen dela, ikusten dugu errepikapena. Azkar joiten da, eta eskuinaz, hop. Baloia sartzea lortu du. Eta publikoa iratzartzen da, zeren ikusten dugu kantsaren bestaldean, bi jokalari... Bai, Damien eta Jeremy mintzo dira. Bai, hitz batzuk kanbiatzen ari direla. Lau segunda falta Julen Grignotxtarretak azken baloia, azken posesioa, eta falta bat lortu du. Falta bat lortu du.
ea izango den biko jortiketa edo hirukoa. Epaile kontsiratzen duten jortiketa hartua zuela, falta ukandularik edo ez. Piskat tontoa da, falta hori miagistaren eskutik. Bai. Uste nantzuten joaiten baziren xantza guti saskiratze hori lortzea, baina... Bai. Ebela, jortiketa esker Julenek egiten aldu, 10 puntupetik zetan aldi dela. Ikusiko dugu zer zen, bikoa edo hirukoa, hiruko argia. Hiruko argia zen, epaileek errepikapena badute begi azpian, baina ez dute ikusi, ez dute begiratu nahi. Eta bakarrik bi jaurtik eta libre ukanen ditu Julen Griñontxezareta antolatzaileak. Behar kontsidatzen dute falta izan dela jaurtik eta hartu haintzin. Egia. Bai, egia ezan ez dugu aipatu, baina jaurtiketa izan haintzin, baina miagiztarek bost falta dituzte, beraz... Hortako, bi. Allez, on tape de main, s'il vous plaît. Bon, izerdia botatzen hasi dira jokalariak, zeren ikusi dugu sartu arazi behar izan dutela garbitzaile bat izerditantak sukatzeko saskiazpian. Gerosa irakatzen albaita jokalarien zat. Eta Julen Griñontxezaretak bi jortiketa. Bigarren laurdena hesteko bi jortiketa libre. Hai. Lehena kanpora. Eta bigarrena barrena. Hare, 10 puntu, ez dukete bestik hartu behar. Saiakera luzea Luka Alajen eskutik, baina ez. Bo, hortan geldi lehen erdialdea, lehen zatia. Ze pentsatzen duzu lehen zatia ofkazen? Bo, Azparnek zeltasunak ditu miarritzek inposatzen duen ritmo hortan segitzeko, eta behaz saskainitz hola lortu ditu miarritzeko taldeak. Bo, bigarren demora batean ikusi dugu ritmoa apaltzen eta pixkat zien puntu ezberdintasun hori mantentzen. Eta azpimarratzikoa dena bukaeran Azparnek, defentsa aldaketa. Bai. Nik atxemetuntu beko dira defentsa horrekin, barko lukete ala segitu ene duriko. Bai, ez dakit intentsitatea igotua zutenez jadanik defentsa aldatu aintzin edo defentsa aldatzea horrek lagundu duen, bai, egia da bigarren zati hortan aski argia izan dela intentsitate aldaketa hori. Eta gurekin dugu Jeremy Garrido, miarritzeko jokalaria. Galdera euskaraz pastuko dakot eta frantzez eginen diot. Jérémy, en match aller, vous aviez commencé très fort aussi à Asparren et l'intensité avait un peu baissé. Est-ce que vous pensez que vous pourrez tenir sur ce rythme sur tout le match? Un match dure 40 minutes, donc pour l'instant on a fait une bonne première mi-temps. On verra, au match aller on n'était pas dans le match, ce soir c'est notre match et voilà. On a l'objectif, c'est la victoire, on verra. On sait que ça nous mènera ce soir, voilà. Merci beaucoup, bon courage. Bai, joiteko partidan zaila izan zela, etzirela haien partidan sartu, eta aldiuntan bigarren beste partida bat dela, ajunt beste partida bat, eta bai, haien intentzioa dela hola segitzea, lehen zatian hasi diren bezala segitzea. Ez dakit Azpandaren aldetik jokalari bat ginen zaigun edo ez, baina bai, Azpandarek ere baditute gauzak zuzentzeko, miarriztarrek baino gehiago. Saiatuko gira Azparne aldetik jokalari bat atrapatzen, Oian Sagarzazu. Ikusi dugu Oian Sagarzazu ilustratzen partida hasieran, hiruko bat lortu zuen. Gutxi aritu da, gero Egia. Gutxi aritu da, ea aukera duen migrantzatean minutu gehiago lortzeko eta dakiena egiten erakustuko. Eta Oian Sagarzazu Azparneko taldearen zat, da irupundu gehien sartu dituena sasoin guztian, 24 irukorekin. Jokalari batek bakarrik iruko gehiago lortu ditu Azparne aldetik Oian Sagarzazu baino da. Julien Landaizbeher, biak ikusi ditugu ariketa hortan partida hasieran. Oian Sagarzazu,
partida hasieran ikusi dugu Miarritze intentsitate handiarekin sartzen, joaiteko partidan ez zuten lortu intentsitate hori atxikitzen. Uste duzu lortuko dutela gaur, aski ongi abiatuak dira? Goiek, badakigu Miarritzeren joko hori dela, hasieratik urte osoan dara matorela, lehenak dira gure mailan, beraz ez da ezertarako, badute kalitatea initz. Gero hor, akatsa nire ustez gugandik dator, defentsan ez ginen, laguntzten ez ginen, falta initz egin ditu gero, beraz horrek ere minaso egiten digu, erantzuteko gauza bakarra da, defentsan gogoa egitza eta hori zan erantzuna, haiek segituko dute partida osoan, 10 jokala dira, 10 gogoa dira, bukaraino egituak gira, beraz hori ikusiko zen. Prezeski ikusi dugu defentsa zaldatu zinuztela bigarren laurdenaren bukaeran, individualera pastu zineztela, horrek garrantzia hogeiten aldo? Bai, utatu dugu bakoitzak bere jokalari hartzea, bakoitzak gutxenez bere lan egiteko. Ez duzu aukerarik, zure jokalaria duzu, ez duzu atxikitzen, zure gandik dator, beraz. Bakoitzak bere erresponsabilitateak hartu behar ditu, bere jokalaria txiki eta gogorari, beraz. Hori egiten badugu, partida horinik ira hartzen alda, 10 puntu dira, Saskibaloian 10 puntu ez dira ere izugarri, beraz, horinik igotzen aldugu, beraz, hori gelitzen da. Miresker behantzak hartzazu, partida bukaera hon. Bai, eta Oianek aipatu duen bezala, defentsa, uste dut hitz hori anitzetan entzun dugula bere hauan, defentsa eta defentsa aipatu du. Erasoa, uste dut, nahiko ondo joan zitzaiela azpandajei, 35 puntu markatu ikustala ere bi laurdenetan, baina Oianek defentsa bakarrik aipatu du Mikel. Bai, nik ere hori aipatzen dizun. 35 puntu jartzea lahentzati batentzat ez da gaizki, baina 25 hartzea hori gezki ditzatekela egiten da egeski, hori da zuzentzeko gehiago. Zein izaiten aldira, zure ustez, Azparnerentzat gakoak ikusi dugu defentsa zaldatu zutela, baina intentsitatea igotzeko, zer bada beste baliabide bezala Saskibaloian? Hor, halko lukete nik uste hasi behar ziblatzen individualki jokalari batzu, ala nola Jun Milano, gazte horrek eman du bizkartasun eta ritmoa initz, bere taldearen zat. Eta jaursiketari berakutxe genitu. Bai, dekinez, eta initzukan dituela, beraz ala segitzen badu eta erdiak ere baizik jartzen baditu horrek egon du deia duten diferentzia mantenduko duela, barko lukete entzatu nolabait txinburukuki hankak mozten jokalari hori egin nahi ditu baloina duen aldi hori segidan hartzen, ez uzten ritmo hartzen eta dakien bezala bizkor joiten erasora. Eta nukela, bukaeren egiten defentsa individualan txigituko nuke, hori da nik uste defentsarik egetxena, eta ez zira galtzen, bakotsak bere jokalaria du, bigi bat atxikitzen du jokoaren gainean, bestea zeintzen duzun jokoaren gainean, eta hala. Ez dugu aipatu Miarritze giren tokian azkenean, Fal kiroldegian, Miarritzeren kluba, jende askok ezagutzen du Miarritze bere errugbi taldearen zat, baina Miarritzen Saskibaloi tradizio bat ere bada, nahiko presente dena. Jakin behar da, Miarritzek formakuntza zentru bat ukan duela, Saskibaloi lari gazteen zat, 1950 eta 2000 garren urte hasiera horietan bazen Paueko formakuntza zentrua, biziki formatua zena, Pau eta Ortezen artekoa, eta bazen ere Miarritzekoa, pixkat konkurrentzian ziren biak, ondoan baginuen garaian urketako taldea maila biziki honen zena, profesionala zena, 2000 urte horietan, 2005 artean. Eta geroztik, urketa maila zapaldu da, Miarritzeren formakuntza zentrua desagertu da, baina badira jokalari batzuk atera direnak, agian batzuek ezagutuko dute First Team kanala YouTubeen edo atera dutena, edabidea, horren aurkezlea, Erjuan Abotret, Miarritzeko formakuntza zentrotik pasa zen, gero Parisera bere kajera segitu haintzin Parisen, baina badira jokalari batzuk unat etorri direnak, eta gero badira jokalari batzuk Miarritzeren kontra haritu izan direnak, baina Fal kiroldegi untan jende izen politak pastu dira alere, ezan dugun bezala, duela hilabete bat, Boris Jo hor zen gurekin. Eta nonbait ere sorpresarik ez da, Miarritze lehen tokian da, sasoi biziki ere egin du, aipatu dugu joaneko partidan Azparnen kontra galdu zola, geroztik ez du partida bat izan ikan ere galdu, bat. Baina, hor lortuko dute eskualdeko edo regional mailako bigarren mailara igotzen. Hori izango da eduen urtean eskual taldean mailarik gorena, kontan aurkituko dira Urketa, Endaia eta Miarritze.
ez da goragurik izanen, eta bai, Miarritzek logikoz manera dutkoan lortuko du maila horretan zango sartzen. 7 minuta falta dira bigarren zatia hasi aurretik. Pausa txiki bat eginen dugu guk ere ikusentzuleak eta berriz ikusten dugu elkar bigarren zatia hasi entzitin. Gurekin egon, orain arte. Maite ditut emengo aur eta gazteak zen autistak dira eta informakuntza gehiena autista munduan gertatu zen. Askiz zaila da proiektu kultural bat montatzea autismo munduan diren gazteekin edo helduekin, zenta zinez mundu berezi bat da. Gu kanpotiarrak gira bai haien munduko kanpotiarrak, baita ere haien biziko kanpotiarrak ez gaituzte ezagutzen, eta beraz ikusten gaituztelarik lehen aldikot, ez dakite nor garen eta oro, eta beraz beldurak hartzen du poderea. Gero egunez egun gauzak egiten eta oro, be konfiantzia sortzen da, eta hartzen gira ere, naiz eta atainitz itxiak diren, atetiki bat zu eta atik, bada argitipi bat, eta gu entzatzen duguna da, arge hori pixka bat gehiago piztea eta biziarraztea. Berriz, hor gira Falkiroldegian Miarritzen, Azparne eta Miarritzeren arteko derbiaren bigarren zatiaren zat. Miarritzek 45, Azparnek 35. Eta lehen baloia Miarriztaren zat, Mikel. Bai, Azparnek segitzen du bukatu duen bezalaren zatia, defentsa individualarekin. Ikuste hortan da giltza, defentsa hortan segitu behar du. Bai, Luka Alajek iduriz kolpe txiki bat hartu du lepo mailan. Pisiko jenatuko duenetz, Luka Alaj lehen zatiko jokalari oberena, ustez. Bai, Jean Horekin, Bostarekin, biek egin dute, eta Jeremy Gerduen esperientziarekin, Miarritzek lortu duela 10 puntuko ontzua. Hiruko saiakera Nacho Gijaroren eskutik eta kanpora, eta Miarritzek errebote. Olivine kasik hartu du errebotea, baina azkenan ez. Eta, hala, segira. Ze fite joiten den. Bai. Ze bizko jaden jokalari hori, Jun Jeano. Jadenik bizpairu saskiratze lortu ditu bere salutasunari esker. Bai. Eta Azparne beste eskualdean, Julen Gino eta baloia. Eta falta baloia Azparnare itzulia. Eta betiko sistema berdina, hiruko saiakera oian sagartzazuren zat, hau kanpora. Baina bigarren txantza Julenen zat, errebote luzea. Pasa zaila zen, bai. Azpanarre galdute baloia, Julenen galdutu baloia. Eta defentsa polita gibelean aldiz. Hor da, segitu du, eta Nacho ere. Eta Nacho ere, da. Publikoa jatzartzen da. Pasea azterria. Errefusatu du. Bai, errefusatu du. Ukatu du bere tiroa. Julenek saiatu du irukoa, utsegin du Oliviek errebotea eta Olivier Grondenek bai bikoa lortu. Azparne 37, Biarritz 47, 10 puntuko desberdintasuna. Baloia azpian.
Junjean horrek, Ongi. eta urratxak. Defentsaderen. Urratxak, jakina da saskibaloian, 2 urratx gehienik egiten aldirela. Baloia, entzatu aintzin, hori da, baloiak lujean unkitu behar du, edo jaurtiketa bat saiatu behar da. Azpandarrek ere baloia azpira, Damien Barbierentzat saiatzen da. Eta Julenek saiakera, baina falta. Falta, Junjeanok falta. Aipatu ginuen partida hasi aintzin, antolatzaileen desafioa, antolatzaileen arteko bataila. Eta hor ageri da, Junjeano alde batetik, eta ere Luka Alar, nola ez? Eta bestaldetik Julen Grignon Txezarreta, ari dira bataila polit bat emaiten. Bai, hori impostuak egiten du erantzukizuna iniz eta dituztela, eta batek bestea neutralizatzen du horrek egiten du abantaila emaiten bere taldeari, baina bon. Eta kontraerasoa, Miakiztarrak, eta falta, beste falta bat. Partida hastieran aski konten ginen Mikel zeren txistukatze guti bat ziren eta erritmoa gora zen. Orain txistukatze hainitz badira eta saski guti. Miakiztarrak baloia, Junjeanok, baina oian sakartzazuk lapurtu dio. Defentsa hono aientzat. Bai. Eta azparnerentzat berriz xantza bat, sortzi edo zazpi pundura urbiltzeko. Baloia, oian sakartzazurentzat. Damien Barbek azpian, baina baloia galdu du. Eta segidan, hala. Ezkerraz, Junjeano nola ez. Lehena zen kontraerasoan. Kontraerasoa ikusten dugu errepikapenean, esku ezkerraz. Eta saskiratzen. Pase, komplikatua, baina polita zen. Polita zen, baina komplikatua, Damienek ez du ikusi, doberantegi. Eta oina, majaren gainean pausatu zuen Luka Alarrek, bere lokajiak egin aintzin. Eta beraz, baloia, ikusiko dugu hori errepikapena. Oina, majaren gainean pausatu du, eta beraz, baloia perdean zen eta ezpandarrentzat. Eta beste aukera bat, azpandarrentzat, utsunea gutitzeko. Nacho Gijarok baloia. Badira kontaktuak, Bai. Eta kanpora. Junjeano gaixoa. Usten dugu ere energia initz meiten duela zela egenean. Ari zen kosta eide hartu nahian. Ardaiakin ikusten dugula ezker eskuin alde guzitela asterri egiten, baina horrek ere energia txagutzea initz gertzen dugula. Iruko saiakera, Julen Grignon Txezarretaren eskutik eta bai! Partidoko irugarrena eta azparne urbiltzen zaio 9 pundura Miagitzeri. Ez da, imposiblea, Valentia posible da beti azparnarentzat, lehenaren kontra, lehenaren zelaian. Olakoak gertatuz, ez? Olako jasiak eskaini zaira izanen zaie, baina... Nomaia. Eta ikusten dugu Julen Grignon Txezarretak ere baloia nitz galtzen hasi dela, zaila da, presio horrekin, baina hori da antolatzaile baten lana. Hori da. Eta Luka Alar, Julen Grignon Txezarretaren kontra, baloiarekin. Jeremy Garrido, Luka Alar, bakarrik, baina ez. Bakarrik ez. Kampora, Julen Grignon Txezarretak baloia kasik berriz galdu du. Eta hor, aprobetsatu behar dute azpandarek, bat gutxiago dira Miagiztarrak defentsan. Nomaia. Atxemana zuen, oian, bakarrik. Saskiratzea lortu du, baina txistukatzea izan da lehenago. Begira, hor, baloia kasik galdu dute. Pasea lortu du egitea azken momentuan. Eta kontraerasoan, txistukatze bat lortu dute. Falta bat egitea lortu dute. Valenteano berriz sartzen da perdeentzat, azpandarrentzat.
Olivier Grondenen tokian. Usiko dugu berriz hor falta. Hop. Bon, falta tipia. Tipia zen, da. Iruko zaila. Zaila. Bai, hor ere, ostion bezala, itxasuntzia mutu zaio. Zaila. Barretu hartu dakizkienak. Bai, bazen erabaki hori bat egiteko, jen ustez. Uste tiro hori ezartzeko userik duen. Alta... Eta horian txagartzen duen, presioa defentsan. Intentsitatea igo da ere azpandaren eskutik. Egebotea perdentzat. Eta falta. Falta. Uste dut, bere aurpegian ikusten dela ez duela ulertzen. Txistukatze hori. Bai, paileak. Paileak esplikatzen dio, ipurriarekin edo hankarekin mukaldeak emaiten saiatu dela. Bere leku egin duela Frank Hammer airean zelarik. Bai. Berez egia da lan jose izitan lehen gozoat dela. Egia da, lan jose izaten alda. Zen inolako intentzio txarrik hortan, eta beraz, estukatzea aski zeila. Jokalari bat airean delarikola unkitzea. Gero erortzean biziketa. Horreka galtzen duzu erreski eta iruko komplikatua ere. Luka ala jentzat, bai. Azpandarek, biko erretxa. Komplikatu du bakarriko ere bizia, bazuen ezkerreko aldea irekia. Nahi izan du eskuinera joan. Alere, saskiratzea lortu du. Usiko dugu berriz. Ezkerra libro zuen, baina eskuinera joan da. Eta saskiratzea lortu du. Beti hor dira, behatzi punutan. Arko lukete entxatu bai emeki. Bai, miagiztarrek jadanik lau falta kolektibo baituzte, beraz orain. Falta bakoitzak, azpandarrak, jaurtik eta libren majara erabazi. Entzunen dugu. Miagitzeko entrenatzaile. 4, on a dit c'est trop lent. Donc, pumpez et ressortez. Si c'est ouvert, jouez directement. On est devenu passif et ils vont grignoter comme ça et après ils vont remonter. Hasi zaie beldu Allez, jasotzen repartez et arrêtez de... Eta entzun dugu entrenatzaileak galde egitea bizkortasun gehiago maitea. Galderarik ez potsatzea hien buruari, lekoa balimada joitea saskira, eta ez balimada zurikatzea, atxamaitea. Ea azparnean ditikzea gaiten den. Damien, vais chercher sur cercle. Eskatzen dio Damieni bere tokia egitea eta baloia sakatzea saski azpian. Damien Barbiek 2 metro egiten ditu. Bai, guti ikusi dugu ondukotz, 2 metro egiten ditu eta badu izara handi bat saski azpian, baina montukotz ez. Ez dugu erran berda ere ongi hartua dela. Bai. Jeremik ez da bera eusen ondia, baina esperientziaz badaki lako jokolarek defenditzen eta ongi egiten du montukotz. Eta azpandarrik presioa zuzenki, kantsa guzian hartzen dituzte miagiztarrak defentsan. Jungeano, Julen Grignon txizarretaren kontra, baloiarekin eskuetan. Jeremik Garridok orain, egalean. Eta baloia azpira. Biko saiakera kanpora. Bai, defentsa hona izan. Iruko luzea, eta ez, hau kanpora, baina errebotea Damien Barrierentzat, eta berak ere kanpora, baina errebotea Julenentzat, eta hau ere kanpora. Iru santza, iru porrot, azpandarrentzat. Baloia Jeremik Garridorentzat, atxamaiten du Joan Hei iskinean, baina berak ere kanpora. Azpandarrak fite beste aldera, baina baloia galdute, ez? Falta ukandutelaz, eta hor baloia galdua zuten. Hor ere falta pixkat tontoa, ustez, etzen bortxaz egitekoa falta hori. Usiko dugu, Nacho Gijarok baloia eskutetik galdu zuela. Bai, berantean da, Joan Hei, gibiltik galdu zaio. Falta nahizta txipia izan, argia da. Azparnek berrogoita bi biarritzek, berrogoita meka, behatzi puntuko utxunea bete behar dute Azparnarrek eta bi jaurtik eta libre Nacho Gijarorentzat. Lehena da gura.
Bigarrena kanpora. Zortzi segunduko utxunea. Koitarazten dugu joaideko partidan azpandarrak 19 punduz gailenu zirela, Miarritzenen kontra. Baina, etzen dinamika berdina, hor, Miarritzen muntzuko lehena da. Eta baloia, azpandarrentzat, ebatxi diote baloina. Eta hor ere, guretzat azparne ongi ateratzen da, urratxak egiten alko zizkion, baina ez falta ukondu entzin. Ekin behar da, noiz berden bizkurrez jokatu eta noiz berden kalme jokatu hor, etzen ikuste Damien eta Natxuri bizkur jokatzea. Holakotan baloina berreskuratu eta gibelekoa edo antolatzea asikatu. Ezen aritu, Jan edo Julen eta hor, Pol. Ikusi dugu, repikapenan baloia justu hirugarren oina pausatzean askatu duela, lasatu duela. Eta beraz, egia da urratxak sistukatzen antzilea. Nacho Guijaro azparneko egal pivotearen kontra. Baina, berak ditu bi jaurtik eta libreukanen. Lehena kanpora, laburregi. Eta Julien ere sartu da. Bai, Julien ondaitz behar. Dugu bizki ikusi, lehen zatian. Ea lortzen duen horrei. Irutik eta pare bat edo... Hori da. Irupundutik biziki trebe dela badakigu. Junjano baloiarekin eskuetan, Julen Keñotxarreta defentsan, eta baloia eskapatu zaie. Bai, berrik, zenta hor pastua zen. Pase polit bat atxeman zuen, bai. Julenek etzuen ikusi... Hala, pase polita, baina baloia eskapatu zaie. Miarriztarek presioa berriz. Polzanet antolatzaile gazteak baloia eskuetan, berriz kanpora Julen Keñotxarretaren zat. Damien Barbieren blokeoa, eta Julien ondaitz berrek irukoa, eta etzen urrun, baina ez kanpora. Ez da erretxa, minutu gutiukan ditu, konfiantza ukaiteko eta lehen tiroak sartzeko ez da erretxena, baina kasik eman du. Eta utxegin. Eta boloia azpandarentzat. Ez du idu hori hola, baina bakarrik zinelarik hola saskiazpian, batzutan ez da. Ez da erretxena ez. Eskapatu zaio baloia. Eta azpandarrek aukera bat, 5 pundura urbiltzeko. Ari dira, biarritzeko entrenatzaileak beldur zuen bezala. Haien beranta ahapatzen, baina baloia galdu dute hor. Baloia azpira, kontaktua izan da. Zer ikusten duzu horzuk? Uste duzu untsa saldu duela Polzanetek? Nik atxamaiten dut biziongi saldu duela. Ikusiko dugu errepikapena. Ala pasatu da. Bon, ukondoak zabalak ditu, ukondoak erabili ditu. Eta egia da, zentimetro batzuk emaiten dizkiola Polzanet gazteari Jeremy Garrido. Bai, baina meia dut ere ertea ongi heldia duela. Jeremy Garrido horrek ere berak lehen zatian lekin izan dure berzarik ukundekin jokatzen, ez da rapatua izan, hor domaia beretako, baina polek ongi jokatu du. Eta utxartea, entrenatzaileek berriz gauzak plantan ezartzeko aukera ukanen dute. 50 meka eta 50 lau. 7 punduko desberdintasuna. Balentria posible da, beti azpandarentzat. Bai. Miarritzenekuan hor da zailena jokatuko edo horaitik goiti askifite lortzen dute partida hiltzen, eran ebitu antza aski konfortable bat ugeiten, eta hortan egiten argunt bilakatzen dela partida zerratua. Edo ez dute lortzen eta azperne ari den bezala emeki edortzen da. Eta horrek zeltasunak lortzen ditu Miarritzaren dako. Merda zaila dela, posizio hori ere, Miarritze den posizioa. Badakizu zure parekoak urbiltzen ari zitzaizkizula. Eta zuk berdizu esfortzu gehiago egin, eta baina ere badizu 3 lorden zangoetan. Ez da erretxa, posizio hori. Ez da bat erretxa ez. Eta behaz, polek ukango ditu bilortiketa. Eta gibelean posizio ere bai. Eta ikusten dugu, irudiaren zolan, telebista gainean,
Luka Alak saiatzen dira epaileekin eztabaidan sartzen. Jokoa da hori, unibertsala da. Kirol guztietan badakigu epaileak duen garrantzia, beraz badakigu epaileen gainean presioa zerri behar dela. Lehena Bajlera, Paul Zanetek. Eta bigarrena ere, eta ostion bezala, Miahitzek rekuperatu zuen bezala posesioa, antikiroltasun falta unentzat, azpandarrek dute posesioa errekuperatuko. Eta hor dira, azpandarrak 5 minutan. Sistema berdina azpandarrentzat. Nikia. Baina baloia errekuperatuko dute, bai. Sistema argia zen, Julieneko egiteko iriko tiro libre bat. Nahiko famatua bilakatu da horrein sistema hori iparjaldean, adarrak deitzen da. Eta Azparnek biziki maite duela badakigu, usu erabiltzen duen sistema bat da. Miahitzek baloia eskuetan, Paul Zanetek lapurtu du, Jeremy Garridoren eskuetatik, desafioaren bigarren ekitaldia. Hartzen erba itxoin, lagunak itxoin. Hala. Julian Ondaitzerrek ere berriz baloia lapurtu die Miahiztarrei, eta orain juren Gino Matxezarretak jokoa antolatu behar du. Damien Barbiek baloia saskiaren parean. Nacho Viejaro libratu da, baina Julienek ez du zerbitzatu. Damien Barbiek baloia, Paul Zanetek kanpoan, eta ez, labur geratu zaio bere tiro saiakera. Are, bai. Eta falta teknikoa. Falta teknikoa Jeremy Garridoren kontra. Argia, ostetik penira. Zer da falta tekniko bat, Mikel, espikatzen duzu? Falta tekniko bat duzu, nola jamer da hori. Epaileari errepikapena. Ara, saiatu zaio Julen Gino Etxezarretari baloia ukaldi baten egiten. Eta hori, saskibaloi kantsa batan ez du ikusi nahi. Zuena zen penitzen aizela kontaktua gukanik gibeleaktik errobotean, baina hori errobotu eguztien jokoa da. Eta orduan hor hasi da keinu txar bat egitekotan, eta epailak ez du utzi pasatzen, eta behaz falta teknikoa. Ukan dugu, Jeremy Garrido hori gure mikroan utxartean, bigarren zatia hasia intzinik, uste ginoen pixkat erabea zela, pixkat etzela biziki finki mintzo. Baina kantsa gainean beste pertsona bat irakatzen da. Zor, epailak ari dira egoera esplikatzen jokalariei, entrenatzaile bakoitzari, azpandarrek profitatzen dute haien artean mintzatzeko, gauzak argi usteko. Eta esplikazioak hasten dira. Ez dut dena ulertu, zergatik atera den Jeremy Garrido. Ala bigarrena zuen, teknikoa? Agian edo antikiroltasun falta bat bildu balin bazuen aintzinetik. Egia da, antikiroltasun falta bat eta falta tekniko bat biltzean partida berean, jokalaria kanpora joan behar dela. Ezin duzu biak kumulatu, biak ugeitean kanpora zoaz. Zorrek esplikatzen du zergatik, gelako arduan da eto giren Jeremyren bila. Hori da. Eta Jeremy Garrido partidetik kanporatu izanen da. Ezingo da gehiago sartu. Azken zatian ez da horrezen da. Eta azpandarren publikoa jatzaki da. Paul Zanetek bere jortiketa librea utxegin du. Eta baloia, Miahiztarrentzat. Egebotean bukaldiak badira. Fite jokatu behar du. Bai, falta. Intentsitatea igo da. Erortzeak gogo jagoak dira. Hor falta argia zen. Bi ere bazituen. Bi ere bazituen, bai. Hor epailen lana
biziki zaila izanen da, partida bukatu arte. 36 segunda falta dira hirugarren laurdena bukatu aitzin, eta gero laugarren laurdena dukaren dute kudeatzeko epaileek. Eta hor senitzen den tentsioarekin, nik ez nuke haien toki hartuko. Hori ez du epaile bakar batek edez hori amesten, azken zati bat horako tentsioarekin dukatzea. Lehen jartiketa librea sartu du Polzanetek, baina bigarrena huts egin, eta baloia miarriztarrentzat, salbu. Salbu azpandarrek ebasten bazioten, baina ez. Baina ez, Luka Alaj lehena zen baloi horren gainean, eta Julen Riñontzaretak falta eragin dio. Eta hor dira, 4 puntutan. Julen irungarren falta. 4 puntuko desberdintasuna, hor Mahaiak arazo bat ukandu. Bai. 4 puntuko desberdintasuna beraz, Azparnen eta Miarritzen artean. Azparnek 47 eta Miarritzek 51. 30 segunda hirugarren laurdena bukatzeko. Hogeita 7 segunda eta 2 jaurtiketa libre, Luka Alajentzat. Noia da, Azparneren zat, zeren orain arte lortu zuten nahiko ongi kudeatzea haien faltak eta haien defentsa, eta hor, azken momentuetan, jaurtiketa libre batzuk eskaintzen dizkiete Miarriztarrei. Eta kalmonizun horako jokalari bat sustut barnera sartzen duela, baina ez, lehena kanpora. Eta bigarrena sartu. Bigarrena bai, doi, baina sartu. Dudantzen baloia, sartu edo batera, baina gabaki hartu. 23 segunda falta dira, azken posesioa Azpandarrentzat. Julen Griñon etxezarretak baloia eskuetan. 13 segundu. Begikada bat emaiten dio taulari, 10 segunda falta dira. Pasea Julien Ondait Berri eta irukoa luzeegi. Domaia Azpandarrentzat. Denboraren kudaketa polita Julen Griñon etxezarretaren partetik. Azken tiro bat lortu izan dute Julien Ondait Berrien eskuetatik, baina luzeegi. Itxoindu azken segundan izaitea eta defentsaren marnea sartzera, finkatzeko bere inguruan eta azken montuan pasa egin dio taldekideari Juliene iruko jorkita libre baten dako, bakar bakrik, edo kasik bakrik, baina hori sartu duten. Bon, berroita zazpi, Mikel. 5 puntuko desberdintasuna, partida bada, Partida bada, beti hor da. On l'a eu là, entzut dezagunen, Miarritzeko entrenatzailea. maintenant on n'a aucune chance après ce quart-temps. C'est maintenant qu'il faut jouer. En attaque, il ne se passe plus rien. Il ne se passe plus rien pour rater tout. Erasoan ez dela deus pasatzen azpimarratzen du Kasunturre Miarritzeko entrenatzaileak. Horien eskibaloia berriz atxeman. Eta gogortasuna, Gogortasuna, gadaldik ez gehiago, ez dela beste aukerarik, azken zatia dela orai hasten, azken 10 minutuak, eta beraz orai bai alabai, dena egin berdela irabazteko. Eta nire ustez, Azparnen aldetik, kontsina kontrarioak izan dira, edo Azparnenen helburua da erritmoa kudeatzea azkenean, erritmoa apaltzea, haien erritmoan sartzea partida, Miarriztarrek kontrarioa nahi dute, Miarriztarrek nahi dute bizkortu eta albezain bat puntu sartu. Bon, Mahaiak arazo txiki batzuk baditu, taula kudeatzeko eta denbora kudeatzeko, baina epaileek hori guzia argituko dute. Eta lehen posesioa Azpandarrentzat izanen da. Berroita bost sistema iragarri du Julen Griñon etxezarretak. Sistema hori normalki saskiratze erretz bat lortzekoa da saski azpian. Ea ala izanen denetz. Piskat akrobatikoa izan da. Baina ez dute lor. Eta Damien Barbiek. Eskua utzi du sobra luzaz. Giberetik, erbotoa galua zuen. Luzak baitutu besoak, zaila dira infekentzia. Eta bere tokia uzten du. Pierre Fouqueri. Piskat tipiago den jokalari bat, baina metro bat talarro gaitan babostar ere, ez da geizki.
baloia miarritzaren zat. Baina egebotea, Nacho. Falta berriz. Eta miarriztarrek falta, baloia azpandaren zat. Bere bidea lortu zuen eta azpandarek ez diote faltarik egin. Ez. Enbesti lortua zuen nun txaskiaren azpian gelditu den eta komplikatua gelditu zaion txaskiratzea. Ez dakit holtza berezia denez miarritzen edo, baina erortzeak biziki bortitzak atxama egiten ditu. Eta rabotx genitz egiten dute jokalariek erortzen direlariek. Irukoa Nacho Gehiago. Eta falta ukango du. Eta iru jortik eta. Horrek bai interesgarrik direla. Eta miartzeko entrenatzeila, Kasunturrek bere kezka adierazten dio arbitroari. Jun Joano ikusten dugularik bazterrean, bere berotzarik eta egiten. Onbetike berba ez du aski lasterrekin egin. Hori edo bere trebatzailari erakutsi nahi dio, osten ari dela eta berriz sartu nahi duela. Estrategia izaten ditzateke. Hiru jortik eta libre beraz, Nacho Gehiagoren zat. Lehena baknera. Bigarrena kanpora. Eta hirugarrena baknera. Baina epaileak ukatu dio. Era zergatik ukatu dio hirugarren. Ukatu dio, zenta araudiak dioenez, ezin duzu sartu zonaldera, zure jorketikeratako baloiak, saskiko zirkulua ukitu haitzin. Eta beraz hori gertu haitzin, txartu da Nacho, eta beraz, ez. Jorkiketa ezaztatu izan zaio. Sartu arren, arbitroak ezaztatu dio. Pase polita Lukalarrek azpian. Baina, errebotea, azpandaren zat. Julien Lodleitzbergek baloia eskuetan. Blokeoa Nachoren eskutik, eta Nachok. Txapela eman dio. Eta kontraerasoan, miarriztarrek ez dute lortu saskiratzea. Eta Frankamorrek bigarren denbora batean. Errebotea lortu eta saskiratzea lortu. Biko zaila, baina lortu du. Julienek ongi atxemena zuen Nacho, baina Nacho ez du ikusi bigarren egidagoa esten, eta behar txapel garbia bildu du. Usten dugu, azpandaren defentsa polita zela, Julen Grignotxzarreta ongi igo dela. Julen ongi etorri zen berriz, defentsan. Eta Frankamorrek bere jortik eta librea hutsegin du, baina bere taldekideek rebotea lortu dute. Eta epaileak beste falta bat ikusi du. Hasten dira berriz ere sufritzen, azpandarrak hor reboteetan. Lortu zuten ongi esten, horai erte, baina bon. Anitza ipatu ditugu bi taldean erasoak partida astapenean, zen pundu anitz markatzen zuten. Jakitekoa da ere, defentsa aldetik, miarritzek, multzoko bigarren defentsa oberena baduela, eta azparnek hirugarrena. Bai, ados. Beraz, bi taldeak defentsa aldetik ere taularen goialdean dira. Ez zuen ala iduri lehen zatian, baina egia orai piskat gakutu dela partida. Julenek falta bat provokatu du. Luka Alajek jaiatu dio baloia ebasten, baina falta izan. Jaiatzen da negoziatzen, baina berantegi. Eta Valentenek lortzen duen orai. Bere kalitate individuala erakusten, orai erte ez duen beste lortu, badakigu altasun egin dizuela. Ikusten ginoen hor berriz, Luka Alaj jaiatu da eskuineko eskuarekin baloia ebasten, baina kontaktua bildu du. Eta bai, zuka aipatzen zinuen Valentin ano, orain sartu berria dena, Prezeski, epaileak
zerbait aipatu nahi dio. Frank Hammerrekin agian ikamikan ari direla edo batailan zerbait. Hitz batzuk agian kanbiatu dituzte. Hala, epaileak bere lana egin du. Esplikatu die. Baloia azpandarentzat, balantean hor. Azpiko... Baloia azpira, Nacho Gijarorentzat. Kontaktua sekatu du, saiakera zaila gehiago eta beraz, saskirik ez du bat lortu. Hau ere zaila zen. Zaila zen, Joan Reien eskutik, baina... Eta Joan Reien estarretak esku altsatzen du barkamen gisa. Zakien etzela bortxaz erabakio berena. Jaurtik eta hori saiatzea, agian lagunak txoitea hobe zuen. Ikusi du erdi irekia zuela eta aukera zuela hor pundu batetara berriz tortzeko. Edo 3 pundura bajatu. Baina ez, hobe zuen bai, taldekideak itxoin eta transizioan ekatu. Miagitzek, baloia, Joan Reiek eskuetan. Azpira. Bainan falta, Olivier Grondenen falta. Demora pixkat eman du epaileak falta hori xistukatzeko, baina ikusia zuen. Eta Teo Perez ukaren dugu jaurtik eta majaren gainean. Gutxi ikusi dugu jokari bat, orain arte. Baloi batzuk konditu eskuetan, baina... Berak ere iduriz alak dituenak bere saskiak lortzeko edo sortzeko, bere den. Eta izpeiru garen aldia da hor, zati honetan lortu duela bere bideska egiten, bakarrik. Saskiak ez ditu lortu, baina faltak bain. Eta bigarrena Barnera. 7 puntutan berrizterrak. Miagitzek 55, Azparnek 28. 7 minuta eta 19 segunda falta dira, partida bukatu arte. Balanteanok baloia eskuetan, bere espazioa lortu du egitea, eta iruko saiakera, eta berriz ere taularekin. Berriz ere, jaurtik eta libre bat lortu du taularekin, irukoa saiatu du bigarren zatian taularekin, eta hor ere, beste iruko bat taularekin. Ez da ohikoa hori saski baloian, Ez. Eta uste dut, Waikoan nahitara egin. Lau puntu desberdintasun bitaldeen artean. Ez da deus, lau puntu saskibaloian. Ez. Jaurtik eta zaila. Eta falta zen. Falta eskatzen zuen. Epaileek ukatu baloia Luka Lajen eskuetan. Miagitzerentzat. Azpira, xantzaukan dute hor. Frank Hammerrek rekuperatu du. Eta pase polita, bai. Bizki polita. Joan Reiek lana egin du hor. Ikusi du... Bizkortasuna zartu bere defentsalaria, pastu, finkatu pibota eta lagunari eman. Eta utsunea, Miagitzek utsunea eskatzen du. Eta Damienek bere 5. falta. Bai, hori azpimarratzekoa da. Zer da beraz, 5 falta egiten direlarik, saskibaloian? 5. falta egiten zularik, duzu gibilean beste faltarek egiteko aukerarik, zeren ateratzen zira, ezin duzu berriz likoan txartu. Eta hori gertatu zaio ere Jeremy Garridori, hori ikusten dut, ostioan. Bai, hori da, ados. Bere 5. falta egin zuen, partidan nahiko goiz, Bai. Hori da, 5. falta egitean... Kanpora, ezin zira gehiago sartu. Bakizu zer gaiten den, saskibaloian. Zer ginkel. Behatuko dugu entrenatzeila. Azparneko entrenatzeila entzunen dugu. Passe là, on fait 15, ressortir à l'opposé. Joulen, 15, ressortir à l'opposé. Revenir là, on vient porter l'écran en bas.
Beraz, esplikazio nahiko teknikoak, azpandarentzat. Ari dira sistema bat marrazten. Xehetasunetan, atentzioa maiten dute. Eta Miarritzeko entrenatzailea entzun dugu. Erganez, ez baduzu markatzen, azpandarrak urbilduko gaitzaizkigu. Sei minutu eta 23 segunda falta dira partida bukatzeko. Miarritzek 55, Azparnek 50, eta bidortik eta libre Miarritzeko jokalari gazteenarentzat, Bastien Dajaz Link gaztearentzat, 19 urte eta 2 metro eta 0 bi. Lehena kanpora joan zaio. Eta bigarrena ere. Eta Pierrek segurtaz dudu errobotea. Errebotea eta baloia beste aldera igotzea. Ez da horikoa hori ikustea, pivote bat entzat. Falta. Kasik bien artekoa txistukatzen altzuen, baina ez. Falta azkenean. Epaileak ari dira mahaiarekin xehetasunak ikusten, jokoa berriz fitesko hasten alko da. Baloia azpandarentzat, errepikapena ikusten dugu hor. Bi jokalari zituen gainean Pierre Fouquet azpandarrak, gainean falta lortu du. Baloia Valentin Amoren eskuetan, bere gaitasunak ezagutzen ditugu, baina iruko zaila. Zaila, bai. Oh, lala, zaila. Falta bizi zaila bantarentzat. Bai, defentsa nahiko polita zen, kontaktua absorbatu du. Indarrakin ez zituen behiz ongi pasatzeko entzine da, eta... Baina egia kontaktua bazela. Eta bere bosgarrena berari ere. Eta bere bosgarren falta, berak ere. Valentin Ano ezingo du gehiago jokatu partida horretan. Azparnek bi jokalari banku gainan baditu, Damien Barbier eta Valentin Ano. Horrek bere pizua gaiten aldo, partidu bukaera horretan, badira 6 minutu kasik partida bukatu aintzin. Bai. Garrantzi. Bi jokalari garrantzitsu, azparantzat, atzenak berri sortuko. Luka Alarrek bere bi jaurtik eta libreak eman ditu. Azparnek ez du beste jokalaririk lau faltetan, beraz ez du beste jokalaririk arriskuan, aldiz Miarritzek. Jun Joano, zaindu behar du, zeren berak, lau falta baditu, beraz beste bat egiterakoan, bera ere, kanpoan geldituko da. Tiro zaila, jartik eta zaila ere Olivier Grandenen eskutik. Etzen garbia, ere hartu du, atzen hobetego egiteko. Luka Alarrek baloia kasik galdu, pase hori zaila zen, Joan Jenei eskutik. Eta jaurtik eta irut kanpora. Kanpora errebotea... Pirrekon egiten dio rebotean, ongi segutatzen ditu, blokatzen ditu. Eta Luc Calejero gaztea berriz ikusten dugu kantsa gainean, zuguan hitz ikusi gaur. Kutia ditu da. Baloia Julen Grignon etxezageta Barxearen eskuetan, iruko saiakera urjundik ez. Kanpora eta errebotea kostaldeko entzat. Kasik urratxak istukatzen altzituen. Oian txagartzazuk errebotea. Saskiak ez dira hain errez sartzen, ageri da partiduka erangirela. Lehen zatian dena bajura erortzen zen. Horre pailak istukatu du. Usten zaitut esplikatzen nik. Ikusiko, nahi dut ikusi zineztea baden, esplikatu aintzin. Bai. Denbora ukanen duzu zen, utxurte bat bada. Beraz, begiratu behar da. Julene, pasagitiko momentoan, oian nunden.
Eta hoian, ez dugu nuntza ikusten. Beraz, gaurko berezitasuna da, epaileek badutela pantaila bat ere haien begipean, eta errepikapenak ikusten ikusiko dugu. Plano zabalean ikusten alko dugu. Eta... Ez da. Berazara huriak hor txiskutakatu dutena, ditzateken, Julenek pasa egin balu oiani eta oian gibiletik heldu bali mazen, eta azken bere oinahiak gibileko zonaldean, behar nahi bitu, beste partean hartu izan baditu, baina ala etzen, ikusi baitugu, errepasoan, bi oinak sartu azituela eta ongi, epailea trompatu da. Saski baloia baduzularik, arerioaren kanpora pasten zirearik, ezin duzu berriz baloia zure kanpora bidali. Hori da. Eta hori txistukatu du epaileak. Ikusi dute, pantaila gehienan trompatu zirela, baina ez dute haien erabakia aldatu. Eta beraz baloia, niagiztakentzat izanen da. Behatzi punduko abantaila lortzeko parada daukanen dute kostaldekoek. Eta ez dute behatzikoa lortu, zeren bikoa eman dute, baina zortzikoa ere ez da geizki, zortzikoa abantaila, eta 4 minuta falta dira partida bukatzeko. Afera komplikatzen ari zaie azpandarrei. Eta hor ikusi dugu, Jun Jeano horrek, en ustez partida hasieran baloi hori, saskaraktera eramen zuen. Eta hor, afera kalmatzea erabaki du. Akidura edo kalmatzea dena akigu, bietarik eskat. Edo kudeak eta, bai. Eta urratxak txikutatu izkie. Aldaketak Azparneren zat, Julien Ondaizber sartzen da, eta Pierre Fukek bere tokia uzten dio. Horai eginen dituzte bitaldeek, eginala guziak. Eta notatzeko da, Azparne pivoterik gabe ari dela. Hori da. Luik aski ondia da, baina pivotaren lekuan ez daki jokatzen. Ez Damien bezen untxa edo Pierre bezen untxa. Hori da, egokitu behar dira Azparnaratzen. Damien atera da, beraz aterabideak atxeman behar dituzte, eta Olivier Grondenek atxemaiten ditu bere aterabideak. Iruko bat, saskiaren paretik, Azpandarrek 54, Niagitzek 59. Merritzetik 5 punutara eramaiten du taldea, orai defentsa segurtatu behar da. Ai, eta bai, Julen kanpoan zen, eta behaz. Ikusten dugu berriz Iruko politori, saskiaren pare-parean, eta zarea bakarrik onkidu, baloiak. Baloia urdinentzat beraz. Beraz, egin du teknika iringarri bat, Pasea ezin zuen lortu taldekin entzat, behaz epaileak Azpandarrek pasea intzin, 5 segundu batira pasearen egiteko. Hori da. Erabaki du, oianen gainera botatzera. Eta epaileak, oian Sagartzazuri, iragarri bat eman dio, Elduden aldian, falta tekniko bat bilduko du ere, kesatzen balin bada. Blokeoa eskatzen du Oian Sagartzazuk, Natxok emaiten dio, baloia eskuinera, egalera, Olivier Grondenentzat, Julen Grignonek eskatzen du, saskiparean, bere espazioa lortzen du, eta aztejera. Baina rebotea Oian Sagartzazuk, bigarren xantza bat, Azpandarrentzat. Tiratu behar du. Ari da pixkat zerko bat bilakatzen partida hori, badira tiroak alde guzietan. Jokalariak erortzen, hor Julien Ondaizberrek saiatu zuen tiroa, zenen denbora apurtzen ari baitzizaien. Eta Julen Grignon etxezagetak, falta bat lortzen du. Aukera aukanen du 3 pundura ekartzeko bere taldea. Niagitzeko trebazaila ez da pozik. Hasten da epailearik esatzen, eta epaileak egia altxatzen dio erakusteko, bera ere abisatua dela, datorren aldian, falta tekniko bat. Horren ustez ere, falta ofentsibo bat sistukatzen altzitzaion Natxo hori. Ikusi dugu errepikapena. Piskal bortxatu du bere paisaian, bai.
Lehen jaurtik eta librea kanpora, Julen Griño txezageta antolatzailearen zat. Eta bigarrena Barnera, Azparnek 55, Miarritzek 59, 4 puntuko desberdintasuna. Eta 2 minutu. Partida bukatu aitzin, baloia Miarriztarentzat. Miarritzek denbora hartuko du, kudeatuko du, bukaera arte. Azparnek da presioa jartzea. Saskiratze zaila, baina... Eta importantea. Importanta biziki, Jun Jeanoren eskutik. Olivier Grondenek biko saiakera. Partida astapenan sartzen ziren, horrein zaila, komplikatzen hasi zaio afera. Etzen garbi-garria. Azpandarrek lortu dute baloia rekuperatzera, Olivier Gronden kontra erasoan. Iruko saiakera, laburrak geratuko zaio, bai. Erabaki txarrak hartu dituzte Azpandarrek. Minutu bat eta 19 segunda falta dira partida bukatu aitzin. Miarritzek 6 puntuko aintzina badu. Eta falta bat, Olivier Grondenen partetik. Garaipena segurtatua dute hor, Mikel Miarriztarrek edo Valentria posibe da hori Azparneren eskutek. Sergioen egiten ez dela xikoen fini. Bere ez, 6 puntutan, 2 posizio dira, baina bo ez. Hor, 2 jortitak emanez gero, bai. Bai, saskiboloian duzu posesiotan kondatzen dugu, 3 puntukoak emaiten aldira, beraz, 2 saskiratzeekin, Azparne, Miarritzaren einera urbiltzen ari zazaio. Horreinkoan 3. Horreinkoan 3 posesio, bai. Are, 8 puntu zaila izan da Azparnak. 8 puntuko desberdintasuna, bai. Olivier Grondenek baloia eskuetan, Julian Ondaitzbergek 3koa, baina berak ere bazterra unkitzen du, laburra. 45 segunda, komplikatoa izanen da Azparnarentzat. Miarritzek bere garaipena lortua du. Bere entukia segurtatzen du, hori da. Miarriztarrak igoko dira, segur da horrein, R2 mailara igoko dira datorren urtean, regional 2 mailara, eta han topatuko dira, behar bada, Endaiarekin, Endaia iaz igo zen R2 mailara. Txasuin eder egiten ari dena, bede txasuinarenako maila urtean. Beraz, bi eskual talde ukan intugu R2 mailan, eta hirugarren bat, ere, zeren urketa R1 mailan ari da. Euskal talde oberena da, iparaldetik bederen. Baina, postura txajean da, azken postura da bere munduzuan. Nazional mailako azken lekuan da, edo azken intzinikoan, eta beraz horrek gaurtik segurtatzen dio jostea. Beraz, 37 segundu, falta Julenentzat, baina 10 puntu garitzen dira. Valentzarik ez da gehiago posible Azparnarentzat. Denbora apurtzen ari zaigu, txistukaldi guzi horiekin partida luzatu eginda. Julen Griño txezagetak jaurtik eta libreak galen ditu alere, baina Azpandarentzat hor misioa imposiblea da. Marpondu, bukatu da. Jaurtik eta librea Barnera, Julen Griño txezageta gaztearen zat.
Bigarrena ere barnera. 37 segunda falta dira. Eta azpandarrek falta egitea erabakitzen dute. Bai. Zer dute helburua zure ustez? Gian... Helburua dute hor Inian Lafite faltak eragitea, edo egitea. Beraz, alde batetik denbora gelditzeko. Eta bigarren aldetik mertziko jokalariak jorkitetera igortzeko. Eta horren ondorioz batzuk bederen utxe egiteko. Eta beraz, Inian Lafite berriz bereskuratzeko baloia eta... Bai, zeren agian hor partida janik galdua dute, baina agian badakigu saskibaloian eta xapelgoaren funtzionamenduan gola derraz delakoak garrantzia baduela, beraz agian hori zaintzen ari dira ere azpandarrak. Jurenek iruko komplikatua. Eskuak buru behinean. Decepzio gisa. Jarritza ari da denboraldi eder bat egiten ere, ez dugu aski aipatu, baina lehen postuan edo lehen bi izpairu postuetan egon dira denboraldi guzian zehar. Eta ara, agian pixkat jadaren azpitik dabilen talde bat da iparjaldean, ez dira jokalarian hitz ezagutzen talde horretatik, baina denboraldi edera egiten du. Bai, gaurtik segurtatua duenez igotzea, horrek jana nahi du, hala. Lana egina dutela. Denboraldia validatua dela. Hori da, bertzituzten garaipen guziak lortu dituztela igotzeko, eta helburuak beteldi dela. Azparne saiatzen dara ere bukatu arte, eta irukoa, Julian Ondait behen partez. Irurogoita zazpi. 17 segunda falta dira. Ez dute usten azpandarek, Ez. Sinesten dute beti. Eta faltak egiten segitzen dute, ikusteko dugu berriz iruko polita. Bere lehena, partideko lehena, uste dut Julian Baitberen partetik. Bere zitasuna da. Bai, hainitz ez ditukan, baina hori bai, sartu dula. Bi jortik eta libre agian azkenak Teo Perez, Niagista jarentzat. Lehena kanpora. Eta bigarren ere kanpera, baina bere behe botea biltzea lortu du. Niagistarrek paseak egiten dituzte, faltak saiesteko. Eta Miarritzek bere azken saskiratzea huts egin du. Miarritzeren garaipena beraz, aipatu ginen bezala. Miarritzek lehen postua segurtatua du. Miarritzek 77, Azparnek 70. Miresker, Mikel. Miresker ikusen zuleei. Gora Kirola, gora Euskara eta gora Euskal Kirola. Eta gora Eskibaloia. Izan nuntza, Miresker. Merci de s'être donné à fond. La colonne d'amitié pour cette fin de rencontre.